¿Vais a dar la salida vosotros? ¡Vamos, Mireia! Bueno, hor ditugu ja emakumezkoak prest, hor ditugu ja gaztetxoak, referentzia 11-12 minutu aurreneko urteetan egindako zeharkaldi honetan. Eta gaurkoan ere emakumezkoak izango dira lehenak irtetzen, hor ja prest daude, urduri daude, hori ikuste ditugu ja baita ere enbarkazioak lehen buiaren aurrekaldean, une honetan 4 minutu gelditzen dira, irtera emateko eta Gipuzkoako Igeriketa Federazioko epaiak izango dira, irtera emango dutenak. 3 minutu, 3 minutos. Dena prest dago, baita ere gogoratu, lasterketa nagusia parte hartu behar duzuten hau ja, autobusak irtetzen ari dira batzoki frentetik, igerilari guztiak Getarira inguratzen, eta arropa gordailua bertan edo baita ere Getariako portuan duzue, Getariako portuan, kolore ezberdinetako globoa dituzten kamioiak edo furgoneta daude, kolore ezberdinetako txano horiek dituzuenok, bertan, zuen txano kolore hortan utzi beharko duzue, Igeriketa saioan behar ez dezuten poltza edo arropa, kaleko arropak eta poltzak, Getari bertan. 8 irtera izango dira, nagusientzat, gaurkoan aurtengoan, lehena 11 tardietan izango da, 5 minutu beranduago bigarrena eta gero ja 10 minuturo izango dira irtera ezberdinak guardiko 12 tardiak arte irtetzen izango ditugu igerilariak aurtengoan 2009 igerilari izango dira Getariako portutik abian jarriko direnak Getaria Zarautz 58. Igeriketa zeharkaldi honetan. 2 minutu baino gutxiago ja lehen irtera emateko. Bi minutu gelditzen dira beraz irterarako. Eta mutilak lasai, mutilak lasai, zeren gero 10 minutu daukazute nesken helmugaratzea inguru ikusteko, helmugaratzen ikusteko lehen emakumezkoak, eta gero zuek izango zarete irtetzen. Minutu bat, 1 minuto. Denak urduri, venga, animo neskake, animo utzi goiari hor. 58. edizio honetan hor ditu gaztetxoak ere prest, beraien itzaz zeharkaldi hori betetzeko. Vamos con la cuenta atrás. Venga va, dana batera. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Hor ditugu
igerilariak hor ditugu ja. Abian, gaurtengo lehen protagonistak. 800 metro aurrek aldetik hor ditugu ja neskak proba honetan parte hartzen. Han ikuste ditugu, lehen olatuak jartzen, igerilariak, lehen besakadak. Ematen ja uretan, lehen buiaren bila, handute urrunean lehen buia hori. Lehen buia hori eskuinaldean utzi beharko dute zeharkatu, eta erlojuaren orratzen zentzuan, bigarren buiaren bila joan beharko dira. Bigarren buia hura, han eskuinaldean ikusten dezuten bigarren buia hori, zeharkatu ondoren, horre, bolondresak eta gurutze gorriko sorosleak dauden bandera berde hortan, eskerraldean utzi eta ondartzaratu beharko dira parte hartzaileak. Ondartzaratzerakoan, korrika, ziztu izian, lehen eskilerak igo, eta hor, rural kutsako pusgarri hortan izango dute helmugaratzea. Dagoeneko ja minutu bat eta 20 segundu deramate gutxi gora bera hori, 12 minutu behar izango dute, bueno, bintzat, iaskoan, 12 minutu inguru behar izan zuten lehen parte hartzaileak helmugaratzeko, eta hori ikusten ditugu, hori ikusten ditugu ja lehen besakadoiek ematen, igerilariak lehen buiaren bila. Hor ere formal ikusten ditugu baita ere mutilak, irtera gunean, horiek ere prest. Hemendik gutxi gora bera 10 minutu barru beraien irtera ikusteko. Gaurkoan ere kontuan izan, zuzenean izango duzue proba ikusteko aukera. Facebook liveen edo baita ere antolakuntzako web horritik zuzenean proba guztia edo aurreneko postu horiek osotzen ari diren igerilarien itsas zeharkaldia ikusteko aukera izango duzue, baita ere hor Munoa plazan ere pantaila erraldoi bat jarri da, bertan zuzenean proba ikusteko, jarraian ikusteko, han ikuste ditugu ja igerilariak lehen buia hartara inguratzen, oso formal ikuste ditugu ja hor taldetxoa nabarmena da lehen metroietan, une honetan ja 3 minutu betetzen dira beraien irtera eman denetik, emakumezkoen irtera eman denetik, eta ja lehen buia hori zeharkatu eta bigarrenaren bila abiatuko dira, hor ditugun emakumezkoiek. Ia 50 emakumezko dira, Ia 50 emakumezko diraan, lehen buiara inguratzen ari diren emakumezkoiek. Dagoeneko ja 3 minutu eta 50 segundu daramate lasterketa hasieratik. Lehen buia hartara inguratzen ja, lasterketa burua. Zeharkatuta ja. Eta bigarrenaren bila. 4 minutu eta 21 segundu neretan. 4:21, el tiempo que llevan ya las nadadoras, cubriendo ese recorrido de 800 metros en la 48ª edición de la Guetaria Zarautz, en categoría infantil. Ja, lusatzen ari da emakumezkoen igeriketa zeharkaldia. Lehen buiar arte hor ikusi dugu talde nabarmen bat, eta orain ja lehen giro hortan, eskuin aldera egin duten giro hortan ja hor ikusten dugu lerro zuzen bat.
Han ikuste ditugu igerilarien besakada horiek. Bigarren buiaren bila. Eta baita ere ikuste ditugu autobusak, baita ere ja abian, autobus horiek, igerilariz beteta dijoazteia, Getariako porturantz. Esan bezala 8 irteera izango ditugu aurtengoan, lehena, teorikoki azkarrenak direnen igerilarien txanoa, urresko txano izango da, gero beltza izango dute baita ere 5 minutu beranduagoko txano beltzdunak izango dira, eta gero 10 minuturo izango dira irtera ezberdinak, 8. arte, 8. irtera askena, 60 ordubete eta 5 minutu baino gehiago denbora behar dutenak igerik eta zeharkaldia osotzeko, eta lehen aldiz bertan parte hartzen duten igerilarientzat izango da, eta horiek 12:30 izango dute irtera Getariako portutik. Lehenak bertara inguratzen, gutxi gora bera, 31 minutu jaskoan, 31 minutu eta 46 segundu behar izan zituen garaileak, errekor berria esarriz, gizonezkoetan eta emakumezkoetan lehenak gutxi gora bera 34, emakumezkoetan 34 minutu inguru, Irati Mendiak du, Donostiarrak du errekor hori, orain dela 2 urte lorturiko errekorra, gero ere gogoratuko ditugu denborak, baina gutxi gora bera lehenak helmugaratzen, Getariako portutik Zarauzko hondartzara inguratzen, gutxi gora bera 31-35 minutu behar izango dute, aurtengoan ere, iaskoan itxasoalde izan zuten, aurtengoan itxasoa pixkat luzeago, zerkaldea luzeago izango da, eta momentu guztian zehar baita ere, esan bezala, hor izango ditugu streaming bidez, proban, lasterketa buruan dijoazten igerilarien imaginak ematen eta erreferentziak ematen. Une honetan, 7 minutu eta 17 segundu igerilariak ikusten ditugu ja lehen parte hartzaien besakada horiek ja bigarren buia hortara inguratzen, eskuin aldean dagoen bigarren buia hortara inguratzen, eta buia hartatik gero hor ikusten dugun berde koloreko flyer edo banderola hortan, bolondresa dagoen banderola hortan, hori beraien ezkerraldean utzi beharko dute eta zuzenean hondartzaratu beharko dira parte hartzaileak. 7 minutu eta 48 segundu une honetan. Hor ere, gizonezkoak ditugu preste, une honetan 9 minutu eta 30 segundu, bete dira ja, beraz preste egon daitezela baita ere horiek. Eta hor ditugu, baita ere, mutilak abian. Handitugu ja emakumezkoak. Bigarren buia ere zeharkatuta.
Eta mutilak lehen olatuak hartzen, lehen besakada horietan. Hor ditugu ja, mutilak eta neskak, Kolore gorro txano morea dutenak, emakumezkoak, gorro txano gorria daukatenak, gizonezkoak ja, horiek ere uretan sartzen. Emakumezkoa ja dagoeneko 10 minutu eta 24 segundu daramate. Eta autobusa joan eta etorri, Joan eta etorri ikuste ditugu, autobus pila ja. Bertara, Getariako portura inguratzen igerilari guztiak 2009 inguru gaurkoan. 58. Getaria Zarautz igerik eta zeharkaldi honetan. Cerca de 2.900 participantes tomarán parte hoy en la Getaria Zarauz, en la 48ª edición de la Getaria Zarauz, con 8 diferentes salidas, la primera a las 11:30, la última a las 12:30. El recorrido aproximadamente para los primeros clasificados sobre los 31 minutos, 35 minutos. Ahí estará ese margen entre chicos y chicas. Y a ver si ven esa bandera las que vienen en cabeza de carrera. Porque ahí vemos que ya está cogiendo la ola la primera de las participantes, lehen parte hartzailea. Hor ditugu ja, lehen edo azken erreferentzia hori zeharkatzen, lasterketa buruan dijoan emakumezko azkenean olatuak aprobetxatuko ditu eta momentu bat bestera hor zuzenean zutik jartzen da, ondartzaratzen ikusten dugu. Hori da, olatuak hartu nahian, olatuak aprobetxatu nahian, hori ikusten ditugu. Bi lehen emakumezko ja ondartzaratzen 11 minutu eta 52 minutu ja dagoeneko. Hori ikusten dugu, txaloa berarentzat, esos aplausos, claro que sí, kontuz putxuekin, kontuz zulukote, hoiekin hori ikusten dugu, ja lehen emakumezkoa baita ere, helmugaratzen, 12 minutu 15 segunduko denborarekin, hori ikusten dugu, atzera begiratzen erreferentzia, bezala, 12:24 berarentzat. Oso igerik eta zeharkaldi nabarmena, 3.101 hortzalarekin hori ikusi dugu helmugaratzen, Uxue Etxeberria diaskoan bezala, gaurkoan aurtengoan ere, Azpeitiarra, 3.029 hortzalarekin bigarren sailkatua hori ikusten dugu baita ere. Nerea Santos, segundu gutxitara, bigarren igerilaria helmugaratzen, beste bi. Hori ikusten ditugu beste bi baita ere, esprina botatzen, hor da uretan ezik, baita ere, areatzan ere, korrika, buru belarri, beraien helburua lortzeko, helmugaratzen 3. postuan, 3.089 hortzalarekin, hori ikusi dugu Jone Arzaiuz, eta Jone Arzaiuzen etxekaldetik, hori ikusten dugu baita ere, Maider Kasi, eta Maider Kasiren atzekaldetik hor helmugaratzen ikusi dugun Alasne Zudupe. Animo neskak! Hor dugu Urrena baita ere helmugaratzen, hor dugu baita ere hor Nora Imaz, Nora Imazen atzekaldetik Irina Mas, 13 minutu 51 segunduko denborarekin bere atzekaldetik Udane Biloslada, 13:47 berarentzat, eta Bilosladaren atzekaldetik hor helmugaratzen baita ere Helene Zudupe, 14 minutu 7 segundu, beste emakumezko bi orain ere helmugagunera inguratzen, hori ikusten dugu lehena Sara Izasti, eta bere atzekaldetik hori ikusten dugu baita ere Uxue Azkarate, 14 minutu eta 21 segunduko denborarekin. Urrena helmugaratzen, hor ikusten dugu Ana Goñi, eta Ana Goñiren atzekaldetik Aitana Abalos. Aitana Abalosen atzekaldetik, hor ikusten ditugu beste bi igerilari, azkena helmugaratzen Ane Nogales, Ane Nogalesen atzekaldetik baita ere Maite Goñi, eta korrika onera inguratzen, helmugagunera inguratzen ere, Urrena gizonezkoak 5 minutu
eta 10 segundu daramate Urrena. Orain helmugaratzen Ane Sagarmendi. Ane Sagarmendiren atzekaldetik, 150 dortzalarekin, Martina Abalos. Hor dugu Urrena baita ere, txaloak, Animo neskak, animo! Hor dugu baita ere, 105 dortzalarekin Maider Bilbao. Maider Bilbaoren atzekaldetik ikusten dugu baita ere, horre Maria Fernanda González. Maria Fernanda Gonzálezen atzekaldetik, Urrena helmugaratzen bakarrean 78 dortzalarekin. Hor ikusten dugu baita ere Malen Ruiz eta eskutik hartuta beste bi parteatzaile 75 eta 58 dortzalarekin helmugaratzen beraien atzekaldetik 57 dortzalarekin azkena inguratzen Luzaide Lizarralde. Animo! 16 minutu une honetan. 16 minutu une honetan ja helmugaratzen, azkenengo arnasaldi hartzen, 109 eta 75 dortzalarekin. Orain helmugaratu direnak, Izar Bikuña eta Nerea Zubizarreta. Animo neskak, 115 dortzalarekin ere hori ikusten dugu Daniela Larrañaga. Eskutik hartuta beste bi parte hartzaile baita ere. Hori da kiroltasuna, hemen ikusten ditugu. 73 dortzalarekin Garasi Aristondo eta berarekin batera baita ere eskutik hartuta 117 dortzalduna. Animo, 87 dortzalarekin Urrena Nerea Urbieta. Nerea Urbietaren atzekaldetik 40 dortzalarekin hori ikusten dugu Alba Suarez eta 56 dortzalarekin Maite Klabero. Baita ere 112 dortzalarekin orain helmugaratzen Leire Azkue. Leire Azkueren atzekaldetik 79 dortzalarekin Martina González, 53 dortzalarekin Naia Esteban. 30 dortzalarekin orain Olaia Esparza, 45 dortzalarekin Ana Txou. 77 dortzalarekin orain Ines Sarobe eta berarekin eskutik hartuta 59 dortzalarekin Paula Resa. Gizonezkoak 7 minutu eta 29 segundu daramate eta gizonezkoen lasterketa burua ja dagoeneko lehen buia zeharkatu eta bigarrenaren bila, ja hirugarrenaren bila ditugu ja inguratzen. Animo neska, hor ikusten dugu beste bi emakumezko baita ere. Ja areatzan, Zarauzko areatzan, Hondartzan, barne helmugaratu nahian. Urrena, helmugaratzen 80 dortzalduna den Marta Arizkuren. Honek 18 minutu eta 3 segundu behar izan ditu proba osotzeko. Bere atzekaldetik 71 dortzalarekin ere helmugaratzen Uxue Zabala. Honek 18-19 lasterketa buruarekiko 5 minutu eta 50 segundura helmugaratzen. Animo neska, eutzi goiari azkenengo esprina botatzen. Baita ere lehen eskailira hoiak lortu eta helmugaratu nahian. Ikusten dugun Zarauztarra, hori ikusten da 82 dortzalarekin hor, Uxue, Soierruz, Zorreiut, helmugaratzen. Beren atzekaldetik, beste bat. Neke aldiarekin, arazoak izan ditu igeriketa saioan. Animo neska. Belauna minduta dauka. Baina ala eta guztiz helmugaratzea lortze, txalo berarentzat, esos aplausos. Hori ikusten dugu. Baita helmugaratzen. Erostarbe izan da. Hor dugu. Azkenean helmugaratzea lortu du. Belauna minduta izan arren. Hor izan dugu, Balentria osoz. Helmugaratzea ikusi dugu baita ere. Beste Zarauztar bat, dagoeneko 19 minutu eta 26 segundu. Daramate emakumezkoak eta gizonezkoak 9 minutu eta 35 segundu. Kategoría femenina 19:34, tiempo de competición categoría masculina 9:43.
Animo! Animo neska! Beste zaraustar bat. Animo balea, igeri taldeko neska, oso Beste bat, 71 dortzalarekin, orain helmugaratzen Izar Jofre. 20 minutu eta 18 segundutara. Beste bat, Irri Farretzu baita ere, azkenengo esprina botatzen, balea taldeako Mireia. Hori da, oso ondo Mireia. Hor dugu Mireia ja, azkenengo eskilerak igotzen, helmugaratzea lortzen. 73 dortzalarekin hori izan dugu Mireia Camino. 20 minutu eta 44 segundu. Emakumezkoetan eta gizonezkoak, gizonezkoak hor ditugu. Lasterketa buruan dijoan gizonezkoa gorro gorriduna. Hor ikusten dugu nola aprobetxatzen ditun olatuak, azkenengo olatuak hartzen. Gutxinaka ja. Hor flyer berdea duen bolondresaren inguruan dago, zutik jarri da, eta aurkia ondartzaratzen ikusiko dugu lehen gizonezkoa edo lehen mutila atzera begiratzen du, baina diferentzia nabarmena darama, bigarren partehartzailearekiko bera izango dugu nagusi, aurtengoan 48. Igerik eta zeharkaldi honetan, infantil mailan, gaztetxoen mailan. Hori da, ongi etorria, txaloak berarentzat, txaloak txapeldunarentzat, txaloak gizonezkoen mailan nagusituko denarentzat. Hori da, hor dugu, 88 dortzalarekin, Enaitz Goñi. 11:43 berarentzat. Enaitz Goñi izan da nagusi mutiletan, bigarrena ere diferentzia nabarmenarekin ikusten dugu baita ere bigarren gizonezkoa baita ere. Helmugaratu nahian ondartzaratzen, hirugarrena ere ondartzaratu da, dagoeneko. Hori ikusten dugu bigarrena ere eskirak igotzen, eta aurkia helmugaratzen, 35 dortzalarekin Unax Unzeta. Unaxek 12 minutu eta 23 segundu. Hirugarren gizonezkoa. Hori ikusten dugu baita ere eskilerak igotzen. Une honetan, 81 dortzalarekin Álvaro Martínez. 12:41 berarentzat, 4. gizonezkoa. 88 dortzalarekin Iker Aizpuru. 12:48 Ikerrentzat. Hori ikusten dugu baita ere beste bat helmugaratzen 86 dortzalarekin Elur Urkola. 12:57 berarentzat. Bakarrean datoz gizonezkoak, taldetxoak txigia dira. 82 dortzalarekin orain helmugaratzen Asier Iguñiz. 13:15 berarentzat. Lasterketa buruarekiko minutu bat eta 25 segundura. Animo mutilak, venga esprina, hori da. Azkenengo momentura arte, venga, animo. Esprina, eskailerak igo. Eta hor dugu, 58 dortzalarekin orain helmugaratzen Aitor Santos. Baita ere 4 dortzalarekin hori ikusten dugu helmugaratzen Iker Felipe. Eta berarekin batera helmugaratzen 31 dortzalarekin Eneko Gaztañaga. Eneko Gaztañagaren atzekaldetik 80 dortzalarekin orain Martin Iriondo. 14 minutu bete dira ja gizonezkoen irterarekiko. Eta hurrena helmugaratzen 85 dortzalarekin Xavier Uitzi. 14:0 bederatzi berarentzat. Lasterketa buruarekiko, garaiarekiko 2 minutu eta 21 segundura. Venga hori da. Azken esprina, eutzi goiari. Hori da, 81 dortzalarekin orain helmugaratzen Gaizka Rodríguez. Venga hor! Venga Manes, animo! Eskilerak ego. Eta helmugaratzen lortzen.
60 dortzalarekin hor, Manes Xubi aurre. 15 minutu eta 6 segunduko denborarekin lasterketa buruarekiko, 3 minutu eta 14 segundura. Julen Taboa da aurrena, venga Julen, eutzi goiari. Oso ondo Julen, hor dugu Julen, 15-21, eta Julenen atzek aldetik 118 dortzalarekin urrena baita ere. Helmugaratzen gizonezkoetan hor dugu 60, 100 eta 84 dortzalak, 60 dortzalarekin, Mikel Etxeberria, 100 dortzalarekin, Mikel Ibero. Beraien atzek aldetik, 65 dortzalarekin orain helmugaratzen Pedro Etxeberria, esprina, hor ditugu, urrena, 62 dortzalarekin Iker Sarasua, 52 eta 64 dortzalekin, hor dugu 52 dortzalarekin Lena, hor helmugaratzen. Eta 54 dortzalarekin ere, hor Iker Gurrutxaga. Jende agurtzen ere, agurtzeko aukera ere badute, helmugaratu aurretik. Hor dugu 22 dortzalarekin, Manes Agirrezabala, eta 111 dortzalarekin baitare Oliver Tazueko. Hirurogeita 19 dortzalarekin ere urrena Aner Iribar. Animo, venga hor, eutzi goiari. 62 dortzalarekin 102 eta 33. 62 dortzalarekin orain helmugaratzen Alain de la Torre. Venga, eskailera gora, eutzi, venga hor, animo, 103 dortzalarekin hori ikusten dugu baita ere, urrena Julen Azpiroz. Animo mutil, oso ondo, helburua lortuta ere, hori ikusten dugu. Beti arazo txikiak ere sortzen dira parte hartzaien artean, baina hauek gogorra dira, benetan gogorra ditugu gaztetxoak, hauek 800 metro inguru igeri egin dute, baina ziurazki urte gutxi barru ere, zeharkaldi luzean arituko dira, zeharkaldi luzea 11:30 hasiko den zeharkaldi luze hortan ere, ziurazki urrengo edizioetan ere, bertan izango dira Getariako portutik irtetzen, orain ikusten ari garen igerilari hauek. Etorkizuneko igerilaria ditugu, urrenak ere hori ikusten ditugu baita ere, ondartzaratzen, 2 batera, animo mutila, venga hor esprina egongo da, atzera begira, hor ditugu, eskilera gora igo behar da, gora igo behar da, hemen da helmugaratzea, eskailera goian da helmugaratzea, hor ikusten dugu 89 eta 67 dortzalarekin, Alder Agirrezabal, eta berarekin batera, hor ikusi dugu baita ere urrena, 2 batera helmugaratzen. 10:30 izateko ja muinitu bat, baino gutxiago horrek esan nahi du hemendik ordu betera abian jarriko dela Getariako portutik gaz nagusien igerik eta zeharkaldia. Txano Urrea duten parte hartzaien igerik eta zeharkaldia. Teorikoki azkarrenak ditugun igerilarien zeharkaldia. Hori ikusten dugu beste bat inguratzen. Urreneango igerilaria baita ere, hau oinez ja inguratzen ari da. Hori ikusten dugu ja azkeneko eskilerak igotzen, 76 dortzalarekin Martin Usandizaga. Martin Usandizagaren denbora 19 minutu eta 54 segundu.
beste bi igerilari, orain ere helmugagunera inguratzen, Urrena, 37 dortzaldun den Unai Erretegi, eta Unairen atzek aldetik 38 dortzalarekin hor Aitor Santos. Hauek 20 minutu eta 15 segundu behar izan dute proba osotzeko. Dagoeneko, Gaztetxoak bukatu dute, beraien proba, eta aurki nagusiak hemendik ordu betera izango dute irteera. Bueno, aurki izango da sari banaketa, aurki izango dugu Gaztetxoen sari banaketa, beraz ez joan oso urrun, zeren une batetik bestera sailkapenak ditugunean, Gaztetxoen sari banaketari egingo diogu, emakumezkoen eta gizonezkoen Gaztetxoen sari banaketa. Hor dugu holtzagunea, eta sailkapenak izan bezain pronto, eta zeopari, ze sari dauden jakin bezain pronto, sari banaketa horri ekingo diogu.
Bai, goazen ba, Bueno, goazen inguratzen holtzagunera. Zeren aurki ingo dugu sari banaketa. Gaztetxoen sari banaketa. Aurki, joan inguratzen gaztetxoak, Zeren aurki lehen 10 sailkapenari ekingo diogu. Lehen 10 oparia izango dute, Garaikurra izango dute. Bueno, neska mutila, joan inguratzen ja, zeren guazen ja sari banaketari egitera. Eta hortarako, bertan izango ditugu, probako zuzendaria, Balea Igeri Elkarteko presidentea den Inigo Ugarte, bera izango dugu, saria banatuko dituena, eta berarekin batera baita ere, Nelson Pérez, Michael Phelpseko zuzendaria, por favor, Nelson. Hor dugu ja, Nelson Pérez izango da, bera, baita ere sariak ematen izango deguna. Lena, emakumezkoekin hasiko gera, emakumezkoen sari banaketa egiteko, esan bezala, lehen 10 saria dute. Beraz, 10etik 4 ingo dugu emakumezkoetan, gero 10 postutik 4 gizonezkoetan, eta ja, banatu ondoren, ja podiuna egingo dugu lehen 3 emakumezkoak eta lehen 3 gizonezkoak. Beraz, az gaitezen emakumezkoekin, eta mesedez, adi, zeren sari banaketari egingo diogu. 10. postuan, zarauztarra den, Sara Izasti. Mesedez, Sara Izasti, holtza gainera. Sara Izasti, mesedez, adi, gerilariak, Sara Izasti. Hor dugu Sara Izasti 10. postua osotzen, eta Inigo Ugarteren eskutik, Balearen presidenten eskutik Garaikurra jasotzen, eta Nelsonen eskutik Garaikurra jasotzen. 9. postuan, 9. posizion, Azkoitiarra den, Helene Zudupe. A ber, Helene. Adi egon, mesedez, adi egon, Helene Zudupe ez dago, guazen ja 8. beraz, vamos a por la 8. 8. postuan Donostiarra den, Udane Biloslada. 8. Udane Biloslada. Hor dugu Nelsonen eskutik, Michael Phelpsen zuzendarien eskutik, Nelson Pérezen eskutik, Garaikurra jasotzen, eta nola ez zuen txaloiek entzuten, txaloak. Hori da, txaloa berarentzat ere. 7. postuan, 7. posizion, Donostiarra den, Irina Mas.
Hor dugu Irina Mas. Inigo Ugarteren eskutik, zuzendaren eskutik eta Nelsonen eskutik, Garaikurra jasotzen eta nola ez zuen txaloiek entzuten, txalo! 6. postuan, 6. pozizion, Lasarte horiatik inguratuta, Nora Imaz. Nora Imaz, ez dago Nora Imaz, beraz guazen urrena, 5. postuan, 5. pozizion, bai, hor dugu Nora Imaz, Norarentzat beraz 6. postu hortan, Garaikurra txaloak. 5. 5. pozizion, Azkoitietik etorrita, Alasne Zudupe. Dirudinez Zudupetarrak ez daude hemendik, guazen, bai, badator, Alasne Zudupe, hor dugu Alasne Zudupe, 5. postu hortako Garaikurra jasotzen, Inigo Ugarte eta Nelson Perezen eskutik txalo berarentzat. 6. 4. pozizion, Barañain Nafarroatik etorrita, Maider Kasi. Ez dago Maider Kasi, bai, hemen atzek aldetik dator Maider Kasi, eta hor dugu Nelson Perezen eskutik, Garaikurra jasotzen eta zuen txaloiek entzuten. Eta guazen gizonezkoen mailara, pasamos a la categoría masculina. 9. ere badago, itxaron, 9. emakumezko dago hemen, oseak guazen Azpeitiarraren izena izendatzera, Helene Zuduperentzat, baita ere Garaikurra. Txalo bererentzat, txaloak Zudupetarrentzat, hauek nagusi gerik eta zerkaldietan. Oso ondo, eta guazen gizonezkoen mailara pasatzen, lehen irunen podiuna egingo dugu emakumezkoetan eta gizonezkoetan, batera. Eta guazen gizonezkoen 10. postu hortara, gizonezkoetan 10. postuan, Oriotik etorrita, Martin Iriondo. Ez dago Martin Iriondo, bai, badator Martin Iriondo oriotarra, hor dugu. Nelsonen eskutik, Michael Felseko enpreseko zuzendarien eskutik, Garaikurra jasotzen, eta nola ez zuen txaloiek entzuten, txalo! 9. postuan, 9. pozizion, hau ere oriotarra, Eneko Gaztañaga. Hor dugu Eneko Gaztañaga, zuzenean ontza gainera igotzen, Inigo Ugarte eta Nelsonen eskutik Garaikurra jasotzen. 8. 8. pozizion, Lasarte horiatik etorrita, Iker Felipe. Iker Felipe, hor dugu Iker Felipe, bai, holtza gainera igotzen, inguratzen, hori ikusten dugu Iker Felipe. Lasarte horietarra Nelsonen eskutik Garaikurra jasotzen eta nola ez, zuen eskutik txaloiek entzuten. 7. 7. pozizion, Zarauztarra bertakoa herritarra den Manu Agirrezabal. Animo balea. Hor dugu, txipak endu gabe orandiokan orkatilan, hor ikusten dugu, Manu, baita ere bere, Garaikurra jasotzen, lehen Zarauztarra bai, hain zuzen ere, Manu Agirrezabal. 6. postuan, 6. pozizion, Irunetik etorrita, Gipuzkoarra beraz, Asier Iguiniz. Hor dugu, Asier, Nelson Perezen eskutik, Michael Felseko enpreseko zunden eskutik Garaikurra jasotzen, eta nola ez, berriz ere zuen txaloiek entzuten, Txalo. Eta hortik, Irundik, Tolosara goaz. Zeren, 5. postua, Tolosar batentzat da, eta 5. postu hortan gizonezkoetan, nagusi, Elur Urkola.
Ordugu Elur Urkola, holtza gainera inguratzen, Inigo Ugarte balea Igeri taldearen presidente eskutik garaikurra jasoten, eta nola ez, berriz ere zuen eskutik txaloi egin zuten. Eta Tolosatik Azpeitiera goaz. Gipuzkoan gelditzen gara, Azpeitiera goaz, eta Azpeitiarra dugu laugarren sailkatua, Iker Aizpuru. Hor dugu Iker Aizpuru, laugarren sailkatua gizonezkoetan, Nelsonen eskutik, garaikurra, eta oparia jasotzen, eta zuen eskutik, txaloiek, txalo jasotzen. Eta guazen ja, onenen artean onenak izan direnak gaurkoan, lehen irukosketara emakumezkoekin hasiko gera, emakumezkoetan hirugarrenarekin hasiko gera, eta gaurkoan emakumezkoen gaztean etorkizuneko igerilarien artean, hirugarren sailkatua, hor, hirugarren koska hortara igoko dena, Lasarte Oriotarra den, Joane Arzaiuz. Hor dugu. Arriba, Nelson, arriba. En la tercera posición, Txalo berarentzat, Txaloak hirugarren sailkatuarentzat. Txaloak Joane Arzaiuzentzat, gaurkoan hirugarren sailkatua izan den emakumearentzat. Bigarrena, Azpitxapelduna, segunda, por lo tanto, su campeona de la 48ª edición de la Travesía Nado, de Getaria Zarautz. Esta es de Urnieta, Urnietarra den, Nerea Santos. Hor dugu Nerea Santos, holtza gainera igotzen, eta Inigo Ugartek esaten duen bezala, bigarren koskara igotzen, eta bere bigarren posturtako garaikurra eta Nelson eskutik, Michael Fens oparia jasotzen, hor dugu, bigarren sailkatua Txaloa berarentzat, Txaloa Nerea Santosentzat. Eta lena, onenen artean, azkarrenen artean, aurtengoan 58. Getaria Zarautz Igerik eta Zeharkaldi honetan, emakumezkoetan, Azpeitiatik etorrita, Uxue Etxeberria! Hor dugu Azpeitiarra, hor dugu Uxue. Bezarkatzen bere aririoak, eta hor dugu Nelson Perezen eskutik garaikurra, eta Michael Fels oparia jasotzen, Txaloa berarentzat, Txaloa txapeldunarentzat, Txaloa Uxue Etxeberriarentzat. Eta Txaloa nola ez, Joane, Nerea eta Uxuentzat. Hoiek izan ditugu 58. Zarauzko Igerita Zeharkaldian nagusi. Neskak ez joan oso urrun, zeren orain gizonezkoen saria banatuko ditugu. Por favor, no os vayáis muy lejos, bajamos de la zona de podio, pero luego subiréis de nuevo con los 3 primeros chicos. Guazen lehen hiru gizonezkoen sailkapenera, o garaikurrak banatzera. Hirugarren sailkatua, tercer clasificado, Gipuzkoarra, irundarra den, Álvaro Martínez. Hor dugu Álvaro Martínez hirugarren koskartara igotzen, eta Nelsonen eskuti bere garaikurra jasotzen. Eta hor, haudeten guztien eskutik, Txaloak entzuten, Txalo berarentzat, Txaloak Álvarorentzat. Hirugarren aurrekaldetik, bigarrena Azpitxapelduna dena. Por delante del tercero viene el segundo, el subcampeón. Este también es guipuzcoano, este es de mi pueblo. Eibartarra den, Unax Unzeta. Hor dugu Unax Unzeta, Eibartarra bigarren koska hortara igotzera dijoan, Urbat Kirol elkarteko igerilaria. Hor dugu Inigo Ugarte eta Nelsonen eskutik garaikurra eta Michael Fels oparia jasotzen eta zuen eskutik Txaloiek entzuten. Eta lena, onenen artean, azkarren artean, hau ere Gipuzkoarra, hau Hernanitik inguratu zaigun igerilaria dugu. Eta aurtengoa nagusi,
onenen artean, azkarren artean gizonezkoetan, Enaitz Goñi! Hor dugu Enaitz Goñi, lehen koska hortara igotzen, Inigo Ugarte, Balea Igeri Elkarteko presidentaren eskutik Garaikurra jasotzen, eta Nelson Perezen eskutik, Michael Felseko zuzendari nagusiaren eskutik, bere oparia jasotzen, eta zuen eskutik nola ez, berriz ere, txaloiek entzuten. Txaloak txapeldunentzat, txaloak Álvaro, Unax eta Enaitzentzat, txaloak txapeldunentzat. Eta ez joan, emakumezkoa mesedez, lehen 3 emakumezkoak, holtza gainera. Hor ditugu, txalo beraientzat, txaloa txapeldunentzat. Hor ditugu, txapeldunak aurtengoan 2018 urtean, 58. Getaria Zarautz Igerik eta Zeharkaldian, Álvaro Martínez eta Jone Arzaiuz, Una Zunzeta eta Nerea Santos, eta garaiek izan diren Enaitz Goñi eta Usu Etxeberria, txaloa beraientzat, txaloa txapeldunentzat. Bueno. Ja, 11 izateko 7 minutu besterik ez dira gelditzen. Horrek esan nahi du, Igerik eta Zeharkaldi hasteko, 37 minutu falta direla. Autobusak joan eta etorri ari dira ja, Zarautz eta Getari tartean. Igerilari gehiena ja, Getariko portuan izango ditugu, hor ikuste ditugu ja imaginak. Hor dugu pantalla erraldo jortan ere. Baita ere gaztetxoak hor daukazute onagunea, baita ere hor daukazute indarra galdu duzutenok, segurazki denak indarra galdu duzutela, baina indar berritzeko hor duzute baita ere jatekoa eta edatekoa, bertan zaudetenok, proba bukatu duzute guztiok eta baita ere esaten diate antolakuntzatik ere, hor dituzuela baloi batzu baita ere igelarientzat, ez dakit nork emango ditun, baloi horiek. Ez dakit, baina ez dira joango beraiek jasotzera, esaten diate hor baloi batzu dauzkazutela zuentzat. Eta esan bezala, ja esan 35 minutu besterik ez direla gelditzen ja irtera hortarako, hor ditugu baita ere imagin horiek, ja Getariako ondartzako, Malkorbe ondartzako imagina, jendea ja bertara inguratzen ari da, hor daude partaideak, partartzailea ja prest azkenengo beroketa saioiek egiten aurreneko postu horietan irtengo diren igerilariak, esan bezala gaurkoan 8 talde ezberdin izango direla, 8 tarde ezberdin ditugu. ¿Perfecto? ¿Ya? Ahí. Hola, Jos. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Yo muy bien, ¿y tú? Bien, también, un poco nervioso por la travesía. Sí,
¿Desde dónde vienes? De Pamplona. De Pamplona. Vamos a intentar aquí pasar un buen día, la mañanica. ¿Qué es el primer año No, que te el tercero ya. A ver qué tal, superamos un poco el tiempo y si no, a disfrutar de la travesía y ya está. Tenemos buen día y a por ello. Estamos con los amigos también del equipo de Pamplona, del Máster Navarra y bueno, vamos a intentar pasar un día estupendo, que seguro que lo conseguimos. Seguro. ¿Cuánta gente habéis venido? 40 del equipo, sí, 40 entre acompañantes y toda esa gente, sí, unos 40 del equipo, sí. Y bien, pasaremos el día a gusto. ¿Cuál es tu tiempo? 1:06. A ver si bajamos un poco este año y si no, pues bueno, a intentar disfrutarlo, ya está. Y ya está. Eso es lo más importante. Lo ¿En qué intentaremos. grupo sales? En el amarillo, en el grupo 6 creo que es. Bien, bueno, ahí pasaremos lo que podamos. Muy bien, pues muchísimas Muchas suerte. gracias a vosotros. Venga, Bueno, por favor. Egunon, Neskak. Kaixo, uno. Bueno, ¿de dónde venís vosotras? Bueno, venimos de Monreal, de un pueblo al lado de Pamplona. Sí. ¿De qué equipo sois? De Máster Navarra. ¿Es el primer año que venís a Guetaria Saraut? No, es el segundo. El año pasado ya venimos, tuvimos buena experiencia y por eso repetimos. Y no sé, parece que hace buen día, que el mar está más tranquilo que el año pasado al menos, así que bien. Sí, el mar está tranquilo, que es importante. ¿Cuánta gente habéis venido? Yo creo que estamos como unos 35, pero no todos nadamos. No sé cuántos nadaremos, unos, no sé. Pues igual 20 o 20 y algo, sí. Luego nos vamos a comer todos por ahí. Bueno, plan de todo el día, entonces. Sí, aprovechamos. Después de todo el año nadando, hay que la recompensa. Este es el broche final a la temporada. ¿Estáis nerviosas o con ganas? Sí. Yo ya con ganas de llegar a Zarautz, con pisar la arena de Zarautz. La verdad que sí. Muy bien, chicas, pues muchísima suerte. Muchas gracias. Voy a ver si encuentro a alguien por aquí. Proba urrek aldetik egiten ari diren ekarrizketa horiek. A ver si escuchamos ahora el sonido. A ver, atención, Mercedes. A ver, por favor, atención a todos los que tenéis las bicicletas en la salida de la Plaza de Munoa. El camino de la salida de la Plaza de Munoa tiene que estar libre para las emergencias. Por lo tanto, me piden los de la Cruz Roja Gurutze Gorrikoak eskatzen diate mesedez, bidea aske libre usteko. Hor bidea estu hortan bizikletak eta jarrita dituzuen parte hartzaileek edo ikuslea mesedez, kentzeko bizikleta horiek hortik, zeren emergentziko ambulantziak bertatik irten behar dira emergentziaren bat badute. Por lo tanto, atención a todos los que estáis ahí viendo, siendo la prueba, que hayáis dejado vuestras bicicletas en ese camino estrecho de la salida de la Plaza de Munoa, ya que las ambulancias de emergencias están aquí y esas, por alguna emergencia, si tienen que salir urgentemente, no tienen el camino libre. Por lo tanto, hor gelditzen da oharra eta goazen ja probaren jarraipenarekin.
Kaixo, uno. Bueno, ¿de dónde venís vosotras? Bueno, venimos de Monreal, de un pueblo al lado de Pamplona. Sí. ¿De qué equipo sois? De Máster Navarra. ¿Es el primer año que venís a Guetaria Zarautz? No, es el segundo. El año pasado ya venimos, tuvimos buena experiencia y por eso repetimos. Y no sé, parece que hace buen día, que el mar está más tranquilo que el año pasado al menos, así que bien. Sí, sí. El mar está tranquilo, que es importante. ¿Cuánta gente habéis venido? Yo creo que estamos como unos 35, pero no todos nadamos. No sé cuántos nadaremos, unos, no sé. Pues igual 20 o 20 y algo, sí. Luego nos vamos a comer todos por ahí. Bueno, plan de todo el día, entonces. Sí, aprovechamos. Después de todo el año nadando, hay que la recompensa. Este es el broche final a la temporada. ¿Estáis nerviosas o con ganas? Sí, sí. Yo ya con ganas de llegar a Zarautz, con pisar la arena de Zarautz. La verdad que sí. Muy bien, chicas, pues muchísima suerte. Muchas Vale. gracias. Voy a ver si encuentro a alguien por aquí. Vamos, ya te dirán. Hola, Jos. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Yo muy bien, ¿y tú? Bien, también, un poco nervioso por la travesía. Sí, ¿desde dónde vienes? De Pamplona. De Pamplona. Vamos a intentar aquí pasar un buen día, la mañanica. ¿Qué es el primer año No, que te el tercero ya. A ver qué tal, superamos un poco el tiempo y si no, a disfrutar de la travesía y ya está. Tenemos buen día y a por ello estamos con los amigos también del equipo de Pamplona, del Máster Navarra y bueno, vamos a intentar pasar un día estupendo, que seguro que lo conseguimos. Seguro. ¿Cuánta gente habéis venido? 40 del equipo, sí, 40 entre 40 acompañantes y toda esa gente, sí, unos 40 del equipo, sí. Y bien, pasaremos el día a gusto. ¿Cuál es tu tiempo? 1:06. A ver si bajamos un poco este año y si no, pues bueno, a intentar disfrutarlo, ya está. y ya está. Eso es lo más importante. Lo ¿En qué intentaremos. grupo sales? En el amarillo, en el grupo 6 creo que es. Bien, bueno, ahí pasaremos lo que podamos. Muy bien, pues muchísimas Muchas suerte. gracias a vosotros. Venga, Bueno. por favor. Un pueblo de Alicante, muy pequeño. ¿Qué es el primer año que venís? Yo ya estoy hablando de Zaragoza. Muy bien, a ver qué sale. ¿Qué impresiones? Bien, creo que bien. ¿No? ¿Tan cerveza después? Ay, es Eso es lo importante. No, el segundo. Sí, porque todavía falta mucho para salir. A 12 menos de 12. de nervios y de emociones. Si vienen tiburones, no estoy nervioso. De momento tranquilo. Eres un profesional. Se me ve la planta. ¿Qué tiempo? Venimos a bajar de 45. Zer da, totem bat edo zerbait? Holako zerbait. Bai, sortea emateko. Nondik zatozte zuen? Iruñatik, hauek bezala. Nafarroko jende asko ikusten dugu hemen. Bai. Azkenean ohitura bilakatu dugu eta elkartzen gara pila bat. Eta gainera hori guztiak ezagunak igeriketako munduaren gatik ta hola, pues azkenean hori familia txiki bat guztiok elkarrekin ona. Bai. Zenbat urte daramatzazue hona etortzen?
Ni 11-12 urterekin hasi nintzen igerian, 19 euskat, pues, 7 agian aurretik etortzen ginen zen nire ama, aurretik hasi zen igerian, eta, bueno, pues, ama ikusteko eta ama animatzeko, hori, aurretik, hasi que agian 10 urte erraz. Bai, eta hori. Berezia da, lasterketa hau? Bai, niretzat bai, oso giro ona eta, bueno, oso erakargarria da niretzat, bai, oso gustora nator. Zu hasi zinen eta orain alaba ere ekarri duzu. Bai, oso ongi. Urduri? Gaur ez, atzo asko, bai, gaur ja lasaiago nago, bai. Zer moduzko giroa dago, zer moduzko itsasoa dago gaur? Pues oso lasaia, momentuz lasaia dago, bai. Hori ona da? Bai. Bai, errezagoa da, bai, noski, bai. Ondo, sorte hon? Mila esker. Eta... Disfrutatzera, batez ere disfrutatzera, bai. Markarik ez. Hori da garrantzitsuena. Bai. Eltzea eta gustora eltzea. Bueltatzeko ekin. Hori da garrantzitsuena. Eskerrik asko, familia. Zuei. Aio. ¿Te ya votaste? Ya han empezado a lanzar, a sacar rescatas. Así a lo loco. Así que el ruta como se arrancará, se pasa a regalar. ¿De festa? Vamos. ¿Festa? Oso ondo. Bueno ja une honetan 11 eta 10 dira. Horrek esan du 20 minutu barru izango degula ja Getariako hondartzatik irtera. Hor izango ditugu ja. Urrezko txanoa daramaten igerilari horiek abian. Eta horrek esango du, ja 28. Getaria Zarautz igerik eta zeharkaldi nagusia. Astear dagoela kontuan izan, Kontuan izan aurtengoan 2009 parte hartzaile ditugula. Bertan Getariako portuan, irteragunean, aurtengoan 8 irtera ezberdin izango ditugula. Han imaginetan ikusten dugu, telebista erraldoian ikusten dugu nola antolatzen ari da ja Getariako portuko irtera. Esan bezala, lehenak urre koloreko txanoak daramaten igerilariak izango dira. Hauek 40 minutu azpiko denbora akreditatua duten igerilariak izango ditugu. Gero 5 minutu beranduago talde beltza izango da abian jarriko dena. Honek, bigarren talde honek, 45 minutu azpitik edo tartean igerik eta zeharkaldi egiten duten edo akreditatua duten igerilariak izango dute irtera. 3. irtera
Gorro Dotxano berdedunak izango dira, 45 eta 50 minutu tarteko denbora egiten dutenak, 12 gutxiagotan Txano txuridunak, 50 eta 55 minutu tarteko denbora egiten dutenak, 5. taldea Urdina, hauek 12etan izango dute irteera, 55 eta 65 minutu artean dutenak, eta beraiekin batera beste 2 irtealdi izango dira, denbora horiek akreditatuta duten igerilariak, Txano Horia Arrosarekin eta azkenak irtetzen, 8. taldea, 12:30 dute itzordua azkenengo irterakoak, horiek 65 minutu baino gehiago denbora akreditatua duten igerilariak izango dira. Hori esan da, esan baita ere, baia dagoeneko 58 edizio jokatu direla bertan, eta 58 edizio horietan, gizonezkoetan, hasiera batean, Porturaino egiten zuten igeriketa, eta Porturaino 1978 urtetik 1985 urteraino egin zen. Eta bertan, markarik onena, Inigo Etxanizek izan zuen, 29 minutu eta 56 segunduko denborarekin. Azkenengo urteetan, 86 urtetik aurrera, Osondo, esan bezala, moztu egiten bade da esaten diatelako barnetik bideo bateo bota behar dutela. Beraz, komentatu 86an izan zela lehen aldiz Hondartzaraino, Saruzko Hondartzaraino igerik eta zeharkaldia egin zen urtea. Eta azkenengo urteetan ja Hondartzaraino, Getariako portutik Hondartzaraino, Saruzko Hondartzaraino egiten da igerik eta gizonezkoetan, garaipen gehien dituena, era berri honetan, Gorka Ripa dugu, Gorka Ripak 3 garaipen ditu, eta berarekin batera, Andan Mustafik atzokoan, La Sardina igerik eta zeharkaldian 11 kilometro igerik eta zeharkaldia irabazi zuen Andan Mustafik. Hoiek 3 garaipen dituzte, Getaria Zarautz igerik eta zeharkaldi honetan, 2 garaipenekin Jonathan Florencio eta Alex Ojanguren ditugu, eta errekorra gizonezkoetan markarik onena iazkoan lortu zuen Irunekoa den Iñaki Salaberriak. Eta honek, 31 minutu eta 57 segundu behar izan zituen Getariako portutik bertara, Zarauzko Hondartzaraino heltzeko. Beraz, hori da, gaurkoan, aurtengoan, kontuan izan beharreko erreferentzia. Errekor hori iazkoan lorturikoa 2006an izan zen Gorka Ripak lorturiko errekorra hausten ezela, beraz, ja urteak dira, 11 urte pasatu ondoren, Iñaki Salaberriak iazkoan 31 minutu eta 57 segunduko denborarekin errekorra hautzi zuen gizonezkoetan. Emakumezkoetan, baita ere gizonezkoetan bezala, Porturaino egiten zen lehen igerik eta zeharkaldia, 1978tik 1985 urtera arte, eta bertan, parte hartzaile guztiak, garaile edo urte guztietan, garaile ezberdina izan dute, bat ezik, 3 ezik, 3 ezik, 3 urte horietan Nerea Murua, gaur egun ere, igerik eta zeharkaldian, buru belarri dagoen emakumezko zarauztarrak, 3 garaipen lortu zuen, lehen edizio horietan, 1987, 88 eta 90ean, Nerea Murua izan zen nagusi 3 aldiz errepikatuz garaipena. Ja, era berri honetan, 1986 urtetik aurrera, gaur arte, garaipen ezberdinak izan dituzten garaileak, Cristina Rodríguez 3 garaipenekin, Irati Mendiak, errekorraz gain, 5 garaipen ditu Donostiar Trialetak, horrek 5 garaipen ditu 2009 urtean, 12an, 13an, 14an eta 15ean, eta gainera 14an errekor berria esarriz itxas zeharkaldi honetan emakumezkoetan errekorra
35 minutu eta 18 segundutakoa da. Beraz, hoiek dira referentziak, gizonezkoetan, iazkoan 2017 urtean Iñaki Salaberria lorturik 37 da denbora referentzia gizonezkoetan, emakumezkoetan, Irati Mendia Donostiarrak 2014an lorturiko 35-18 da kontuan izan beharreko errekorrak. Itiazkoan, Itxaso Alonso Bilbotarra izan zen nagusi, iazkoan berak segundu gutxigatik ez zuen errekor hori utzi, 35 minutu eta 24 segundu behar izan zituen. Atzokoan, Adnan Mustafikin batera, La Sardina igeriketa zeharkaldian, Santurtzin bera izan genuen nagusi 11 kilometrotako igeri zeharkaldian, Itxaso Alonso, eta esan bezala igerilari izen ezaguneko igerilariak izango ditugu irteragunean. Hor dugu bideoa. Zeharkaldiaren 58. edizioa da aurtengoa eta dudarik gabe arrakastatsuena. 8 talde ezberdinetan banatuko dira, 3000 igerilari inguruk hartuko dute parte, eta horietako talde bat beltza da. Kaixo neskak, zuek talde beltzean egongo zaret, ezta? Bai. Zenbagarren aldia da hartzen duzuena parte? Lehenengoa. Eta zer, urduri zaudete? Bai, pixkat. Nongoak zarete? Zauzkoak. Beraz, Getariatik berriz Zarautzera zoaz. Bai. Gogotxu? Bai, oso. Bai. Baina basoaz, badara matza zue urte batzuk igeri egiten. Bai, bai. Zenbat urte? Ez dakit. Lau bost. Bai. Aurten lehenengoa, baina azkena ez. Ez. Hori fijo. Zer moduz ikusten duzue giroa, itxasuna? Itxasua igual, olatu gehiago basian hobeto. Bai, zergatik? Bai, gehiago gara multa daitezi. Katatzeko errexan. Ondo. Gogotxu. Eguzkia daite basik ondo. Eta dena ondo. Bai, egura. Indarrekin? Bai. Bai. Ondo, basorte hon neskak. Bueno, hor ikusi dugu beste gorro beltzdune igerilaria, bigarren irteran izango ditugunak, hor izan da monitorian ikusi ditugun igerilari horiek, esan bezala ja dagoeneko 11 eta 17 dira, horrek esan nahi du, ja hor prest urduri egon behar direla, ja gorro edo txano, urrea daramaten igerilariak, beraiek izango bai dira lehenak irtetzen, eta esan ditugun referentziak ere kontuan ziurazki izango dituzte igerilari horiek, aurtengoan ere, marka hausketa hori egin nahian onuntza, Zarautza, iguratzen ikusiko ditugun lehen igerilariak. Esan bezala, 11:00 izango da lehen itzordua, gorro beltzunak edo txano beltzunak bigarrenak izango dira, hoiek 5 minutu beranduago izango dute beraien itzordua, gero ja baita ere hirugarren irterak, bigarren irterarekiko 5 minutuko atzerapenakin irtengo da, hoiek gorro edo txano kolore berdedunak izango dira, eta ondoren, ja, laugarren irteratik aurrera, hoiek ja 10 minuturo izango dute irtera Getariako hondartzatik. Hori ikuste ditugu pantalla erraldoian, ja jende ugariz, igerilari ugariz beterik, ja Getariako portua, 2009 igerilari dituguan, prest eguraldi ezin hobea, bai ikusteko proba baita ere, jarraipena egiteko eta nola ez, igeri egiteko ere, hor ditugu gorro urre kolore dun txanodunak ja irteragunean prest epaien araguak jasotzen, eta ja hortik irteragunera inguratuko dira, portuko sarrerara inguratuko dira, eta hortik ja Getariatik Zarautza inguratuko dira igeriketan. Han ikuste ditugu baita ere autobus batzuk hor bestaldera begira, errepidean geldirik, dirudienez, errepidea ere mostuta dago tarteka, semaforoak daude, eta igerilari batzuk ere ondiokan, arazo egin Zarauztik Getariara hurbiltzeko, hor ditugu 2 autobus geldirik, aurki izango ditugu jabian, eta esan bezala ja urre kolore dun txanoak dituzten igerilari horiek ja ziur egongo direla prest ja Getariako portuan, une batetik bestera 10 minutu barru irtera izango den honetan, beraz horrek esan nahi du ja aurki, beraiek Gipuzkoako Igeriketa Federazioko epaien esku daudenez, aurki uretara sartzen utziko diete, baimena emango diete, eta horrela irtera gunera inguratzen ikusiko ditugu igerilari horiek.
Bueno, baita ere ohar bat ematen digute hemendik, dirudienez 15 minutu atzeratuko da irtera, zeren eta komentatu dudan bezala hor ikusi eta errepiden autobusak arazoekin Zarauztik Getariara hurbiltzeko, semaforoak bai daude eta trafiko ugari dago, eguraldi ezin hobea dagoenez, jende guztia edo jende gehiena Zarautza eta Getariara inguratzen ari dira hondartzara eta proba ikustera, eta ondorioz bertatik Zarauztik Getariara dijoazten autobusak arazoak dituzte heltzeko, eta dirudienez, antolakuntzak esaten duenez, 15 minutu atzeratzen da lehen irtera, beraz 15 minutuko atzerapenakin joango dira igeriketa saio guztiak, igeriketa saio ezberdin guzti horiek. Horrek esan nahi du, lehen urrezko txanoak daramaten igerilari horiek 11:00 irten beharrean 12:00 laurden gutxiagotan izango dutela hitzordua, talde beltzdunak 11:55 izan beharrean 15 minutu beranduago izango dute irtera, hau da 12:00 10 gutxiagotan, 11:00 10 gutxiagotan, hirugarren irtera, talde berde txanoak daramaten igerilari horiek 12:00 izango dute irtera, eta ondoren beste talde horiek 10 minuturo izango dute irtera azkenak ordun, talde moreak 12:30 izan beharrean hitzordua, ordu bat laurden gutxiagotan izango dute. Beraz hor beste bideo bat Getariatik. Kaixo, egunon? Apa. Nondik zatoztu? Gu, Tolosatik. Tolosatik, danak? Guztiak batera? Bai, talde berdineko gea, bai. Zein da zuen taldea? Tolosaldea ikete. Eta zer moduz, urduri? Bueno, pixka bai. Ez, olako trabesik da bere, xarma du eta hoxe. Zenbagarren urtea da egiten duzuena? 5 bat o gehiago bai, igual. Zehazkin ez gotzen. Berezia da, zeharkaldi hau? Bai. Zer dauka berezirik? Jendeek jartzen gogok, ikustea entortzea jendea pila ikar. Dagoen giroa, ez da dudarik. Giroa ikaragarria bai. Eta prepatzeuen gauz guztike bai, dena ederki. Eta zer urduri? Bai. Urduri zaudete? Piskat, neurrin, behar bezala. Zuek lehenengo taldekoak zarete, horrek suposatzen dau 40 minututik berako denpora daukazuela, ez da? Bai. Lehengo urten bai. Eta aurten ze asmo, edo ze intentzio? Ez dakit, lehengo urten itxasoa eta dena oso ondo zeon, aurten alda nengoa eta ikusiko dugu. Aurten nolako itxasoa ikusten duzu eta nolako giroa? Hemoz nahiko lasaia zeon, ez zeon nolatu askoik, baino lehen urten adibidez bukaralden korriteko desente zeon, baina urten ustez bukaraino inbarko deula igeri. Hori zuentzat, onerako da edo kalterako? Kalterako kasuntan, denboa gehiagi pasako dugu igerin. Bueno, egurra eta sorte hon. Bai, eskerrik asko. Ale, animo! Vale, esker. Hor ditugu, beraz, baita ere, hor aurrekaldean lehen postu horietan dauden urrezko txanodun igerilariak ere, beraien azalpenak, urduri daude, tolosarrak, beste guztiak ziurazki ere berdin izango ditugu, eta ondo esan duten bezala iaskoan, oso berezia izan zen igeriketa saioa, zeren eta marea baju zegoen eta ondorioz, errekorrak hautzi ziren, bai gizonezkoetan, emakumezkoetan, segundu gutxigatik, 9 segundutik, ezen irati mendiak duen errekor hori hautzi, baina marka ezin hobeak egin ziren iaskoan 2017 urte hortan, 47 Getaria Zarautz igeriketa zeharkaldian igeriketa saio hortan. Aurtengoan, itxasoa pixkat altuagoa dago, horrek esan nahi du baita ere, distantzia luzeagoa dutela igerilariak igeriketa saioa osotzeko, horrek esan nahi du, denborak ez dira izango, iaskoan izan ziren denbora berdinak, gaizik eta pixkat handiagoak izango dituztela distantzia hoiek. Esan bezala, 15 minutu atzeratzen da, igeriketa saioan ikusten dugu beste autobus batzu baita ere hurbiltzen Zarautza, eta horrek esan nahi du, 15 minutuko atzerapenakin irtera guztiak izango ditugula. Eta, gogoratu, lantolakuntza hor prest dago beste elkarrizketa bat, beraz, goazen elkarrizketa horrekin. Piskat, baina... Tita, erderaz, naixo duzu erderaz. Jaime, ez da? Bai. Zer moduz, Jaime? Ondo, erki.
Un poco nervioso ya cuando faltan pocos minutos. El nerviosismo va increciendo, no, verdad, ¿eh? Hoy era la prueba que menos nervioso estaba desde el principio porque no tengo grandes aspiraciones, pero ahora ya... Ya se acerca el momento de la salida, a tope. Los nervios aumentan. Eso es, nervios, ves a tus competidores, ves y piensas, esto, lo otro, pero bueno, es un clásico. ¿Cuántas veces has participado en esta travesía? ¿Cuántas veces? Pues 15 años, 15. Igual 2 más o 1 menos, pero vamos, Gutxi gorabehera 15. Es una travesía bastante especial, ¿verdad? Bueno, dudarik gabe, la travesía reina. Bai, zergatik. Sin duda. ¿Por qué? Joder, ¿por qué? Pues pregúntaselo a los 3000. ¿Por qué? Pues porque Zarautz, que es como si fuese mi pueblo, por el entorno, por la gente, por todo. O sea, es la travesía reina dudarik gabe. ¿Qué condiciones meteorológicas y de mar tenemos hoy? Ideal. Muy bien, muy bien. De momento el mar está bien, está muy vare, la marea subiendo, o sea, está todo perfecto. Perfecto. Para que salga todo redondo. A disfrutar. Eso es, muy bien, pues muchísima suerte. Muchas gracias. Y a disfrutar. Lo voy a intentar, claro que sí. Gracias. Ahí está, Jaime Caballero, el donostiarra, grandísimo nadador en todos los sentidos, como persona, como nadador, ahí lo tenemos y como bien decía, lleva muchos años ya nadando en esta travesía y que también recordar que fue vencedor en esta travesía en el año 2012, Jaime Caballero con un tiempo de 35:20. La marca que hizo Jaime Caballero en ese 2012 consiguiendo el triunfo de la prueba. Es el único triunfo que tiene Jaime Caballero, uno de los asiduos a las travesías de natación y uno de los asiduos también a subir a lo más alto del podio en esas travesías. Beraz, hori izan dugu Jaime Caballero hau ere, ikusi dezuten bezala, 40 minutu azpiko marka duenez, gorro edo txano, urrezko koloreko txanoarekin irtengo da, eta berak esan duen bezala, igerik eta saio hau egiteko, igeriketako zeharkaldi hau egiteko, eguraldi ezin hobea, eta baita ere itsasoaren egoera ezin hobea dutela, olatu gutxi, eta esan duen bezala itsas gora dute, horrek esan nahi du, igerik eta saio hori egoteko, egoera egokia dutela. Problema, arazoa da, iazkoan, marea bajuago zegoela, horren ondorioz, distantzia ere txikiagoa zen, eta ondorioz, esan dugun bezala, errekorrak edo marka horiek iazkoan hobeagoak izan ziren. Ea aurten ere, aldez aurretik ez dugu ezer esango, zeren eta hor daude markak, eta itsasoa ondo dagoenez, baita ere itsaso gora denez, horrek esan nahi du, hondartzara heltzerako unean ere igerilariak errestasuna izango dutela bertara heltzeko, eta agian ere, errekor hori hautzi egin daiteke aurtengoan, esan bezala, Iñaki Salaberriak iazkoan gizonetan zarri zuen errekor berria erreferentzia hori 30-40-7 gizonezkoetan eta 2014an Irati Mendiak donostiarra lorturiko marka hoberena emakumezkoetan 30-18 izan zen, beraz, beraiek dira igerilarien artean, marka hoberenak dituzten igerilariak eta hoiek dira, kontuan izan beharreko duten erreferentzia igerilari hoiek. Esan bezala, proba hau, urtero lez, Balea Igeri elkartearen eskutik ikusten dugu, beraiek dira antolatzaileak, eta nola ez, baita ere, babesle nagusiak ditugu. Babesle nagusiak, beraien esker, diru laguntza horren ondorioz, proba aurrera eraman daiteke, eta babesle nagusien artean aurtengoan, Rural Kutxa, San Sebastian Housing eta IE Team enpresak ditugu. Beraiekin batera, hor ikusi dugu Michael Phelps MP-ko arduradunak ere, beste urtean behin, hor dugu baita ere, Michael Phelps enpresa babesten Zarauzko igerik eta zeharkaldi hau. Hoiekin batera, babesle instituzionala ditugu, nola ez? Hor, babesle instituzionalen aurretik, beste bideo bat ikusi behar dugu, Getariako portutik, beraz, bideo aurrera. Espera, te pregunto, ¿vale? Kaixo Iñaki. Opa, ¿qué tal? Te veo muy nervioso. Bueno, ¿Qué te está pasando? Atacado, pues nada, que a las 2:30 tengo que coger un vuelo en Loiu, porque yo soy piloto y entonces tengo que coger el vuelo a Frankfurt y luego ya vuelo desde Frankfurt para hacer varios vuelos. Pedí el día, no me dieron,
me han cambiado un poco, pero ando, como se retrase más me tengo que ir, no puedo nadar. O Bueno, sea que pues nada. entonces a ver si sale pronto. A ver. O y eso a o batir el sprintar. récord, que creo que no va a ser así, pero bueno, Bueno, lo no se intentaremos, sabe, no lo se intentaremos. O sea que nada, bueno, pues nada, a ver qué pasa, joder. O sea, que nervioso no solo por la prueba, sino por el tiempo. Atacado. Sí. ¿Pero con ganas? Sí, con muchas ganas. Siempre con el gusanillo en la tripa y tal, pero bueno, bien. ¿En cuántas ediciones has tomado Pues parte? esta es la quinta ya. Sí. A mis 51 años y pico, pues nada, ya voy dándole. No o sea, está mal, no está mal. Bueno, pues a ver si bates a ver el si hay récord. suerte. A ver. Y si bates el récord, luego esperemos llegar para hacer Venga, una pequeña entrevista. fenomenal, No te nos venga. escapes. Apa, venga, merci por todo. Apa, Bueno, ya hemos visto también un piloto, por lo tanto, y que tiene que coger vuelo, por lo tanto, atención a ese dorsal, no lo hemos visto el dorsal, baina kontuan izan beharreko dorsala izan behar da, zeren eta ziur aski askar saiatuko da heltzen Zarautza, zeren gero bere gazki hartu eta pilotatu beharko du, por lo tanto, ahí tenemos un piloto de altos y bajos vuelos, porque los bajos vuelos los tiene que hacer aquí en la mar para conseguir llegar a la línea de meta en la playa de Zarautz desde el puerto de Getaria. Otro más, otro de los dorsales que va a tomar parte en la primera de las salidas y como recordamos, 15 minutos de retraso en todas las salidas porque como veis, si miráis al otro lado de la pantalla, veis que hay grandes atascos para los vehículos que quieren ir desde Zarautz hacia Getaria y vemos autobuses parados también hay. Seguro que esos autobuses van con nadadores que también seguro que están muy nerviosos dentro del autobús diciendo que no van a llegar a la línea de salida. Por ello, el retraso de esos 15 minutos ya teóricamente habría que haber salido ya con la primera salida, ya dagoeneko 11 eta 32 dira. Horrek esan nahi du ya urrezko txano dun igerilaria ja irtenda izan behar zirela, baina esan bezala, igerilari horiek azkenean 15 minututako atzerapenarekin irtengo dira. Horrek esan nahi du hemendik 13 minutura izango ditugula jelen igerilaria gorrik ikusten dugu Mikel Mujica. Bergara, hemos visto en las imágenes a Mikel Mujica, el triatleta bergarés del Saltoki Trikideak, también la pareja de Irati Mendia, de la que tiene el récord de la prueba en esta travesía y la que tiene la que más triunfos, 5 triunfos concretamente. Y como íbamos comentando, esaten genuen bezala, emakumezkoetan Irati Mendiak errekorra badu, eta lehen esan dugun bezala, emakumezkoetan garaipen gehien dituen emakumezkoa Irati Mendia dugula 5 garaipenekin Donostiarra, 3 garaipenekin Cristina Rodríguez, eta 2 garaipenekin Ziortza Llorente, eta nola ez, Ainhoa Murua triatleta 4 aldiz olimpikoa dugun Ainhoa Murua ere, 2 garaipenekin ditugu. Kontuan izan, bere aizpak, Nerea Muruak, 3 garaipen dituela, naiz eta lehengo itxarse arkaldian, hau da, Hondartzara heldu beharrean portura heltzen zirenean, hasierako garaietako itxarse arkaldian 3 garaipen lortu zituen Nerea Muruak eta Ainhoa Murua triatletak, 4 aldiz olimpiarra izandako triatletak, horrek 2 dauka, ja era berri honetako igerik eta zeharkaldia egiten ari denetik 1989an lehena eta 2011an 2. garaipena du Ainhoa Muruak ere zeharkaldi honetan. Beraz horiek dira, bai rekorrak eta baita ere garaipen gehien dituzten igerilariak, horri imaginetan ikusi dugun Jaime Caballerok ere garaipen badauka, eta berarekin batera gizonezkoetan garaipen batekin igerilari ugari ditugu. Dagoeneko 58. edizioa jokatzen denez, eta gizonezkoetan garaipenak errepikatu dituztena bakarrik 4 igerilari dira, 2 hoien artean 3 garaipenekin eta beste 2 garaipenekin eta emakumezkoetan 58. edizio hoietan, Irati Mendia 5 garaipen, Cristina Rodríguezek 3, Ziortza Llorentek eta Ainhoa Muruak 2, eta aurreneko belaunaldian egindako igerik eta zeharkaldi horietan, Nerea Muruak 3 garaipenekin beste garaipen guztiak, garaipen bakarreko igerilariak ditugu Getaria Zarautz igerik eta zeharkaldi honetan. Dagoeneko irtera emateko, teorikoki lehen irtera emateko, bakarrik 10 minutu falta dira, quedan unos 10 minutos, por lo tanto, si todo sigue con ese retraso de 15 minutos, para que lleguen todos los nadadores, todas las nadadoras a la zona del puerto de Getaria,
Getaria y vemos esas imágenes con todos los nadadores. Qué bonito está el puerto de Getaria ya preparado para que acoja a todos esos, a los cerca de 3.000 nadadores que hoy van a tener su cita en el puerto de Getaria hacia Zarautz, que los veremos luego aquí en la plaza de Munoa, llena la plaza de nadadores cuando vayan llegando. Gogoratu, lehenak heltzerakoan orendiokan igerilari ugari izango direla Getariako portuan orendiokan irterarea emateke, zeren azkenengo igerilariak, teorikoki 12:00 izen behar ziren irteran, beraz horrek esan nahi du, ordu bat laurden gutxiagotan izango dela azkenengo irteera gaurkoan Getariako portutik lehen irtera, 15 minutura atzeratu denez, esan bezala 10-9 minutu barru izango dute irtera, hau da 12 laurden gutxiagotan, eta bigarren irtera 5 minutu berandago izango da, baina ja gero urrenengo irtera ezberdinak, 8 guztira, 10 minuturo izango da beraien irtera ezberdinak. Teorikoki, gorro edo txano urredunak izango dira baskarrenak igerik eta zeharkaldi honetan, baina beti sorpresak izan daitezke, hortarako baita ere, kirol probako txipak ditugu, denbora neurketa horiek egiteko, eta agian beste irtera batean egindako irteran, ere igerilari askarrak izan daitezke, eta aurrenekoak, naiz eta lehenak helmugaratu, agian beste igerilari batzuk atzekaldetik irtendako igerilariak ere markak hautsi ditzakete, orduan itxaron beharko dugu, ze denborak egite dituzten, aurreneko irterako igerilariak ere horra agurtzen ikusten ditugu, horiek gorro urdindun igerilariak ditugu, gorro txano urdindun horiek, 5. taldekoak dira, hor ikusten ditugunak, 55 eta 65 minutu tartean, denbora akreditatua duten igerilariak dira hor Getariako portuan ikusten ditugun igerilari horiek, imaginetan ditugunak, horrela ikusten ditugu gorro txano txuridunak, txarno txuridun horiek laugarren irteran izango ditugunak, 50 eta 55 minutu tartean denbora akreditatua dutenak, hor urdinekoak jarrita lasai, zeren horiek bereien irtera, 12 eta laurdenetan izango da, hemendik gutxi gora bera, 21 minutura izango dute irtera hor jende agurtzen. Hor ditugu, portuan danak itxaroten, festa bat gaurkoan, festa bat gehi Getarian, festa bat baita ere sarutzen. Hemen ditugu 3.000 igerilari, hemen ditugu 2.850 metrotako igerik eta zeharkaldia egin nahian, aurki irteragunean izango ditugun igerilari horiek. Dana baino jantzi horrekin, dortzala markatuta, eta aurki, esan bezala, hemendik gutxi gora bera, 6-7 minutura, lehen irtera ikusiko dugu urrezko txanoak dituzten igerilarien irtera. Eta esan bezala, antolatzailea, Balea Igeri elkarte Zarauztarra, babesle nagusiak, Rural Kutxa, San Sebastian Housing, Team eta Michael Phelps. Dira, babesle instituzionalak, Zarauzko udala, Getariako udala eta Zarautz Kirola. Baita ere laguntzaileak nola urterolez hor ditugu, Inpas, Gurutze Gorria Zarautz, Gipuzkoako Igerik eta Federazioa, Gezalaga, Kaiku, Urtzinox, Lekuona, Marea Urdina, Eroski eta MKL, Mekanizados y Corte Laser. Oie ditugu, baita ere laguntzaileak, hor ditugu ja, hor ditugu ja besoak, hauste, hor ditugu ja igerilari horiek, aurki ja, uretara sartzen ikusiko ditugunak, urrezko txanoa daramaten igerilaria Getariako portura inguratzen, jendea ja urduri, hor ikusten dugu, irrifarre urduri horiek, eta aurki berainen irtera izango da, hor dira, teorikoki, markarik onenak dituzten igerilaria ja, ondartza edo uretaratzen, portura inguratzen, irtera gunera hurbiltzen zeren eta, irtera emateko 6 minutu besterik ez dira falta, eta hor ditugu urre koloredun txanodunak,
uretara sartzen, lehen irtera aurki izango da, lehen parte hartzaileak beraz, uretan barneia irtera mateko prest. Guztira, igerilari hoien artean emakumezkoak eta gizonezkoak ditugu. Aurtengoan, ez dira iaskoan bezala dortzalak 1000-tik 2000-ra lehen irterako baizitan astuta daude lehen dortzalak. Baina guztira 100 parte hartzaile izango dira irtera, lehen irtera horretan, irtera gunera inguratzen ari diren igerilariak. Hor ditugu, eta beste guztiak hor goian daudenak, irtera ezberdinetakoak ere hor animatzen baita ere lehen irteran arituko diren igerilarien animoak ematen, bereien arteko animoak hor dira, animo urduriak diren animoak, beraiek ere horri izango dira urduri. Hemen marka ezberdina daude kontuan izan, oin urre koloredeko igerilariak, hoien artean izango ditugu agian garaileak, baina hor goian daudenak ere bere erronka berezia daukate. Hau da, aurreneko urteko denborako betzea eta horrela aurreko urtera batean sartzea, adibidez, gorro beltzdunak, hoiek beraien marka aurreneko urtetako marka 40 eta 45 minutu tartekoa da, eta hoiek ziurazki gorro beltzdunak, gorro urre koloreko txanoak nahi izango dute datorren urterako, eta hortarako marka hoiek hobetu behar dituzte, hori ikusten ditugu lehen lerro hortara inguratzen lehen parte hartzaileak, une honetan 12 laurden gutxiagoak izateko 4 minutu besterik ez dira falta, eta aurki izango da beraien irtera, hor dugu irtera, hor dugu portuko irtera, eta une batetik bestera hor izango ditugu abian igerilariak, han ditugu beste guztia goikaldean ere, sale ugariz beterik, Getariako portua, sale ugariz beteri baita ere, ibilbide guztia, zeharkaldi guztian, Getaria eta Zarauzko ibilbide guztiotan zehar ere sale ugari izango dira, eta nola ez hemen Zarauzko Munoa plazan ere, hori ikusten ditugu sale ugari baita ere, proba jarraitu nahian. 3 minutu barru, irtera izango da, aurki izango dugu beraz beraien irtera hori. Hauek kontuan izan 40 minutu azpitik dute denbora akreditatua. Hor ikusten dituguna 2850 metro hauek osotzeko, denbora bajuen duten igerilariak ditugu, eta horiek izango dira lehenak irtetzen, eta horiek izango ditugu teorikoki baita ere, Zarauzko hondartza honetara lehenak inguratzen, lehenak hurbiltzen, erreferentzia kontuan izan berreko erreferentzia gizonezkoetan 31 minutu eta 47 segundu, Iñaki Salaberria irundarrak lorturiko iazko marka, eta nola ez emakumezkoetan, 5 aldiz garaipena lortu duen Irati Mendiaren errekorra hausteko denbora, 15 minutu eta 18 segundutakoa da, hor izango dira igerilaria, denbora hori hautzi nahian. Jaimek esan duen bezala, hondartza edo ura itsasoa lasai dago, ez dago olatu handirik, eta baita ere marea gora dago, horrek esan nahi du baita ere errestasuna dukatela hondartzaratzeko, eta baita ere hor ditugu, abian ditugu txalo beraientzat, hemendik ere, heltzen zaien txaloiek, beraientzat animoiek, eta esan bezala, ura itsasoa olatu gutxi daude, beraz ona da, eta hortaz gain baita ere itsasgora dute, baita ere Zarauzko hondartzara inguratzeko ere egokia da, parte txarra, aurtengoan marea altuago dagoela, iazkoan baino marea altuago dago, eta ondorioz, gehiago egeri inberko dute hondartzaratzeko. Horrek ere, denbora gutxituko du. Iazkoan oso egoera egokia izan zuten igeri egiteko, eta horregatik, 58 edizio hauetan egin den markariko beren egin zen iazkoan, 31 minutu eta 47 segundutako gizonezkoetan, emakumezkoetan 9 segundugatik, garaileak Itxaso Alonso Bilbotarrak ez zuen Irati Mendiaren errekorra utzi, baina hor izan zen, marka oso on bat egin zuen, 35-24 hain zuzen ere, iazkoan egin zuen marka, eta Irati Mendia daukan marka, 35-18 da. Hor ditugu abian beraz urrezko txanodun igerilariak.
Ondiokan talde nabarmena ikusten da, talde nabaria ikusten da hor aurreneko postu horiek lortu nahian, hor beraien artean ikusiko da referentziak nork hartzen duten, dronaren bitartez ikusten ari garen imagin horiek, eta aurki referentziak ere ematen diguten nola zen distantzian dijoazten igerilariak eta ze denbora daramaten, aurreko urtetako denbora kotejatu eta ikusteko zein denboratan heldu daitezkeen honea igerilari horiek lasterketa buruan dijoazten igerilari horiek. Ya se está haciendo esa punta de lanza entre los nadadores, los primeros nadadores en salir, por lo tanto ahí se están marcando ya esos primeros puestos, cogiendo ya el pie a los que pueden ser los primeros nadadores en llegar en Zarauz. Vemos también que se están acercando ya los de gorro negro también hacia el puerto. Los siguientes en salir, la siguiente salida, esta será 5 minutos más tarde, a las 12 menos 10. Eta hor ikusten dugu urrezko gorrodunak ere, igeriketan. Ja dagoeneko 2 minutu eta 21 segundu daramate igeriketa saioa hasi dutenetik. Eta esan hau streaming bidez jarraitu dezakezuela, bai Facebook Liveen eta baita ere bertako antolakuntzako web horrian, Getaria Zarauzko web horrian ere zuzenean jarraitu dezakezue igeriketa zeharkaldi hau. Hor ditugu, lehengo igerilariak ja... Betzagau hori arremate gorre. Lehen postu horiek betetzen, esa punta de lanza de nadadores. GPS. Oantxa zen dauk, Bueno, esaten diate... Distancia? Distancia sortzi. Bueno, esaten diate hor ezaguten dituztenak, Mikel Mujika Bergarrarra, Nikolas Iñarramendi eta Goñi ere aurrekaldeko postu horiek osatzen ari direla une honetan. Horiek direla behintzat, hor pantalla erraldoi hortan ikusten ari direnak aurreko postu horiek osatzen ari direnak, gero referentzia satzagoak izango ditugu. Zeintzuk nortzu diren hor dijoazten kamarak eta emarkazioak ere referentzia emango digute. Baina, printzipioz, behintzat, esaten digute hor Mikel Mujika, Goñi eta Iñarramendi dijoaztela lehen postu horien artean. Hor ikusten dugu, taldetxo atxikitzen ari dela une honetan. 4 minutu eta 52 segundu daramate igerilari horiek. Ontxe. Bueno, hor ikuste ditugu, igerilariak beraien zeharkaldi egiten. Eta referentziak ditugun, igerilari horien referentziak. Dagoeneko 5 minutu eta 17 segundu daramate. Teorikoki, bigarren irtera ere irtetzear egon behartzen. Un WhatsApp. ...13 minutos por 100 metros.
Bigarren irterakoak ere ikuste ditugu Iagorro beltunak ere irten direla une honetan. Hore pizka zekitzek, gaizki. Oza, aurrena bakarrik enfokatzen enfokatu zezu denei, no? Zen plan... Vale, gero berotu lehen oso. Hau dek telebista, Bitu, ni olako bat erosteko da nintzen. Bueno, ikusten dugun ja bigarren irtera izan dugu, ja 8 minutu eta 55 segundu daramate lasterketa buruan dijoazten igerilari horiek, lortzen ditugun erreferentziak hor ditugu baita ere beste irtera batean irtengo diren igerilariak, teorikoki hauek bigarren irterarekiko. Zaten diatenez, 500 metro dijoazte une honetan, lasterketa buruan dijoaztenak, interesgarri izango litzateke zehatzak izatea eta jakitea pixka bat denbora. Horrela ja referentzia horiek ataratzen ditugu. 500 metro badira edo 300 badira, 300 metro eta zenbat denbora eta horrela referentzia zehatz bat izan dezakegu nola dijoazten zen markak edo ze pauso daramaten igerilari horiek une honetan. Esan bezala, 500 lehen metrotan ditugu ja lasterketa buruko igerilari horiek. Eta hor dijoazteia bigarren irterakoak eta hirugarrenekoa talde berde koloreko igerilaria 45 eta 59ko denbora tarte hortan akreditatua duten denbora duten igerilariak izango dira aurrenak irtetzen horiek teorikoki, beste 5 minutu barru irtetzeari egon behar ziren, hau da 2 minutu barru izango dute beraien irtera, beraz hor talde txano berdea duten igerilari horiek. Ditugu etxano txuridunak ere prest, horre, kontzentrauta daude lasterketa noiz hasiko duten ikusten, eguraldia ere ona da, pixka bat urreetatik kanpo egoteko, beroa egiten du, horrek esaten du muskuloak ere egokitua daudela ja pixka bat bero horrekin beroketa saioak egin ondoren mantentzeko, eta hori ikusten dugu lasterketa burua, hor ditugu lasterketa buruan dijoazten igerilari horiek. Ja esan bezala lehen 500 metroak bete dituzte, eta hor ditugu lasterketa buruan bi dira, ez dakigu nortzuk diren. Referentzia horiek ere itxasontze batetik ematen diguten.
Hor ditugu, Getariako portutik, dronaren imaginak, hor ditugu, laukote bat ere, hor ikusten dugu ja, itxas barnean, itxas zabalean ja, igerik eta egiten, esan digute ja, orain dela ja, lau bat minutu ja, 500 metroak osotuta zituztela, hor ikuste ditugu gorro txuridunak, edo txano txuridunak, baita ere, laugarren irteran izango diren igerilariak ere, portura inguratzen. Hor dugu, Goñi, aurrek aldean, Ilarramendi izaten digute baita ere, Jon Mujika eta Salaberria. Lasterketa buruan dijoazten igerilari horiek. Beraz hor dugu Luis Goñi lasterketa buru hortan, lasterketa burua mantentzen Iñaki Salaberria hor laukote hortan ere, Jon Mujikarekin batera. Jon Mujika Bergararrekin 3. postu hori osotzen, eta Luis Goñi lasterketa buruan dijoan igerilaria. Beraz, teorikoki hori izan behar ditugu. 3 dortzalarekin lasterketa buruan, dijoan Luis Goñi, baita ere berarekin batera, hor 9 dortzalarekin joan behar den igerilaria, Nikolas Ilarramendi izan behar dugu. Baita ere beraiekin Jon Mujika 8 dortzalarekin, hor 3. postu hori ezotzen. Eta baita ere 2. postuan Luis Goñirekin batera Iñaki Salaberria. Igerilaria bat dortzalarekin Iñaki Salaberriak rekorra duen igerilari irundarra. Beraz, hor ere lasterketa buruan aurtengoan ere, denbora hori hautzi nahian 31:47 minutu. Bueno, hor dijoa Zarauztarra 2. postu hori osotzen, Ilarramendi Zarauztarra, eta bere entrenatzaileek esaten duen oso lasai dijoa, hor lehenarekiko kontrolatzen neurria, hau da mantentzen erritmo hori, eta lasai ikusten zaio. Hor dugu Luis Goñi, lasterketa buruan, eutzi goiari hor Luis Goñi, beste historiko bat ere igeriketa saioetan, eta aurten ere oso indartzu dabien gizonezkoa Luis Goñik, bertan, Zarauzko itxaserkaldi honetan ez du garaipenik, eta gaurkoan garaipen hori lortu nahian hor dago Iñaki Salaberriak hor lasterketa buruan dijoan taldetxo hortan irundarrak bai, eta errekorra du. Jon Mujika Bergararrak ere ez dauka garaipenik hemen itxaserkaldi honetan, eta beraiekin dijoan Nikolas Ilarramendi, horrek ere ez du garaipenik, baina dirudienez oso ondo ezagutzen du itxatzoa, bere entrenatzaile dioenez oso lasai dijoa, hor 2. postu hori osotzen, lehena kontrolatzen, beraz ere hor sorpresa izan daiteke Nikolas Ilarramendi igerilari trialeta Zarauztarra. 12 izateko minutu bat baino gutxiago, lasterketa hasieratik ja dagoeneko 15 minutu eta 40 segundu pasatu dira. Eta ez daukagu referentziari, GPS-aren referentziarik ez dugu igeriketa saio hortan. Interesgarria izango litzateke zeren, ziurazki ja igeriketa zeharkaldiaren kuadorrera iristen izango dira, ja hor lasterketa buruan dijoazten igerilariak. Amabiak dira une honetan, Amabiak ditugu une honetan,
Eta lasterketa burua hasi duenetik ja dagoeneko 16 minutu eta 50 segundu pasatu dira. Erreferentzia 30-40-7, iazkoan Iñaki Salaberria lorturiko marka hoberena gizonezkoetan 35. 18, Irati Mendia lorturikoa 2016an. Hor ditugu, lasterketa buruan, hor ditugu, bi gizonezko gaurkoan ere, igual garaipen berri bat izan dezakegu, lehen aldiz garaipena lortzen. Hor ditugu Luis Goñi eta Ignacio Jarramendi Zarauztarra lasterketa buruan, Jon Mujica ere Bergadarra horreien artean ikusten dugu. Urdinak, horiak, rosak eta morea. Quedan 4 favoritos por salir. Zaten digutenez, lasterketa buruan dijoana, Aigor dela, ez dela Luis. Baizik eta Luis Goñi, baizik eta Aigor dugula, Aigor Aranguren dugula, horrek bai, horrek gaduko garaipena. Aigor Aranguren. Hori ere, hor lasterketa buruan dijoan igerilaria dugu, Aigor Aranguren. Ignacio Jarramendi Zarauztarra, benga Zarautze, benga hor, animo mutilak. Hor dugu. Horra, beraz hori da Aigor Aranguren dugu lasterketa buruan dijoan igerilaria eta ez Luis Goñi esaten genuen bezala.
Eta bigarren postu hortan zijoana, Ignacio Iarramendi, zaraustarra. Eta lehengo referentzia ziren Jon Mujika, Bergararra eta baita ere Iñaki Salaberria, irundarra, iasko garaia eta errekorra duen gizonezkoa zirela. Hor lehengo postu horiek osotzen ari ziren gizonezkoa, 22 minutu, 22 minutu, daramate lasterketa hasi dutenetik hor lasterketa buruan dijoaztenak eta hori ikuste ditugu, baita ere Getariako portura inguratzen, baita ere beste urrengo irteran izango ditugun gizon emakumezkoak urrengo irteran arituko diren igerilariak urrengo irtera, une honetan 12 eta 6 direnean, urrengo irtera teorikoki hemendik 6 lau minutura izango da, eta txuridun gorrodunak izan behar dira, ziurazki irtetzen edo urdindunak, 55 minutu eta 65 minutu tartean. Hor ditugu, lasterketa buruan dijoazten igerilariak, oso askar dijoazte, lasterketa buruan hor mantentzen da Aigor Aranguren, eta taldetxo hortan Ignacio Iarramendi ere hor ikusten dugu baita ere. Las boyas que ven. Bueno, no tenemos referencias de quienes van encabezando, tenemos la orientación de los que nos están informando aquí y les agradezco que nos vayan informando de quiénes pueden ser los nadadores. Sí, nos dicen que el que va en cabeza de carrera es Aigor Aranguren, que también hay en cabeza de carrera va Unai Arruabarrena, el que no lleva gorro. El que no lleva gorro es Unai Arruabarrena y con ellos también el zaraustarra Ignacio Iarramendi. Nicolás Iarramendi. Eso es el que va, el zaraustarra que va y también me aclaran eso. Nicolás Iarramendi, por lo tanto, es el que va en ese grupo cabecero, en esa primera salida en los que llevan el gorro de color dorado. Hor ditugu, ondartza itxasoa lasai igeri egiteko eguraldi ezin hobea primerako eguraldia ikusten dugu, eta hor ditugu, besakada indartzu horiek ematen igerilariak, hor dituzte diferentzia, hor daude diferentzia horiek atara nahian, hor ikusten dugu Aigor Aranguren buru belarri bere lehen postu hori mantendu nahian. Hor ditugu ja gorro txuridunak ere irtetzen, 12 eta 9 direnean, beraz, gorro txuridunak ere, hor, 50 eta 55 minutuko denbora akreditatua duten igerilariak ere, abian ditugu ja dagoeneko igerik eta zeharkaldi honetan. Animo neskak, animo mutilak, ja dagoeneko beraz laugarren taldea ere abian dago une honetan. Bitarten, euna. Osa, nahi euneko berroita mar segundu gutxin esatatzi. Eun metro, Antonek zengo zian, 1.30... Hor ditugu ja, beraz, igerilari horiek. Abian ja hor lasterketa buruan Aigor, indartzu ikusten dugu. Baina bere atzek aldetik, oinak ikutzeke, bigarren postuan ere, hor ikusten dugu Iarramendi. Eta esaten diguten ez ere, beraiekin batera, hor taldetxo buru hortan ere, Unai Arruabarrena dijoa. Hor ditugu beraz, Aigor Aranguren, baita ere bertakoa, zaraustarran Nicolás Iarramendi.
Eta Unai Arruabarrena ere izan daiteke hor lehenengo postu hietan dijoana, baina taldetxoa dijoa ondiokan mantentzen da hor taldetxoa 4-5 lagunez osoturiko taldetxo hori. Bueno, hori ikuste ditugu, hau imagen polita, hori imagen polita, diruen ez piztina igerileku batean daudela igeri egiten, hor ditugu besakada ezberdin horiek, hor ikuste ditugu txano, hori dunak, urre kolore dunak hor, igerik eta egiten bare dago itxasoa, eta 27 minutu eta 32 segundu daramate une honetan igerilari horiek, hor ikuste ditugunak, eta beraz 500 metro baino gutxiago gelditzen zaieia igerilari hauei helmugaratzeko, bertaratzeko, Zarauzko hondartzara inguratzeko, hor ditugu, 27 minutu eta 56 segundu, hor ditugu ere errepidean goian, sale ugari jarraitzen, hor ditugu baita ere salea goikaldetik animatzen, eta hor ditugu ere hondartzan, Zarauzko hondartzan ere, jendea inguratzen, zeren aurki azkenengo metrotan barne ditugu ja igerilariak, hor ja aurrekaldetik biztan ditugu ja igerilariak, eta nola ez baita ere pantalla erraldo honetan ikusten ditugu ja igerilari horiek bertaratzen hurbiltzen, hori da imagina, polita imagina, hor ikusten da argi eta garbi hor igerilari horiek beraien besakada horiek botatzen azkenengo besakada ja, dagoeneko ja azkenengo metrotan barnaude, 2850 metrotako igerik eta zeharkaldiaren azkenengo atalean ikusten ditugu ja igerilari guzti horiek. Animo mutilak eutzi goiari, hor ditugu ja embarkazio ugari ja beraiekin, lehen parte hartzaileak eskoltatuz ere bertaratzen Zarauzko hondartzara inguratzen, eta aurki izango dugu ja nor zein den aurtengoan 28. edizionetan, igerik eta saio honetan nagusi den igerilaria. Hori da, hautzi mutilak, hor ditugu igeriketako saio honetan lehen postua betetzen, oin paraleloki jarri dira bi igerilari horiek. 26, gaur txamoia, Ez, 26-nik azkenengo zaporto... Los tres nadadores en línea, en paralelo nadando, ahí los tenemos, Arruabarrena, Aranguren y el de aquí, el local Nicolás Illarramendi. Ahí estamos ampliando esa imagen, encabezando la competición, los tres en paralelo. El cuarto ahí anda intentando también conseguir esa cabeza de carrera para ir los 4 en paralelo. Y nos dicen que ese cuarto que viene ahí detrás también es Jon Múgica, el bergarés, Jon Múgica también, por lo tanto, en esas 4 primeras posiciones, ahí están, nos están poniendo el suspense. Hor ditugu emakumezkoak ere, hor dugu emakumezkoen taldea, hor aurreneko postuan bate, haciendo punta de lanza también en esa nadadora femenina, en primera posición, cuando los chicos ya y las chicas, como no, llevan ya 30 minutos y 25 segundos ya disputando la competición, los que van en cabeza de carrera. Ahí los tenemos, esa cabeza de carrera en paralelo, nadando Aranguren, nadando también ahí Arramendi y Arruabarrena en esas primeras posiciones, junto con Jon Múgica, el bergarés, que también está tocando ahí el talón a la cabeza de carrera. Eta aurki izango ditugu, Joan inguratzen, Zarauzko hondartzara, zeren ja bertatzen ikusten ari gera, lehen parte hartzaile horiek, lehen igerilari horiek, helmugaratzen ikusiko ditugu, han ditugu, taldetxo txiki bat inguratzen ari da, ja, bertaratzen ikusten ditugu, ja, hor nabarmena diferentzia beraien artean, eta atzekaldetik jarraian dijoazten igerilarien artean, hor dira, une honetan 31 minutu eta 14 segundu daramate igerilariak, 31 minutu eta 19 segunduko denbora da une honetan daramatenak. Aurtengoan goratzen zarete iaz esprine egin zutela oinezko lasterketan, aber nola aprobatzatzen duten une honetan, helmugaratze honetan, azken olatua
Arek azken olatua lehen hartzen duen igerilaria izango dugu gaurkoan Garaie. Kontuan izan bertaratu behar direla, elmugaratu behar direla, eta zinta lehena pasatzen duena izango da Garaiea aurtengoan. Hor ditugu igerilaria, dirudienez Jon Mujika atzeratzen ari da, hor ikusten ditugu lehen postu horiek osatzen duten Aigor Aranguren, baitaren Nikolas Ilarramendi eta Unai Arruabarrena beraien atzekaldetik hor, laugarren gizonezkoa Jon Mujika, Bergarrarra izan daiteke, hor ditugu azkenengo metrotan, 32 minutu eta 9 segundu une honetan, iazko errekorra ez dute hautziko. Ordu Salaberriak duen 31 minutu eta 47 segundutako denbora ez dute hautziko aurtengoan. Hor dugu, olatuak hartzen, azkenengo olatuak hartzen ikusten ditugu gizonezkoak. Gaurkoan izugarrizko lasterketa izango da. Hor ditugu 3 gizonezkoiek. Azkenengo olatuak aprobetzatzen, hor dugu, Unai Arruabarrena gorrori gabeko igerilaria, beraren atzek aldetik Ilarramendi hor ikuste dugu Zarauztarra, hor ditugu, atzera begiratzen, nor izango da, zein izango da, Ilarramendi, Arruabarrena, Zarauztarra, Nikolas Ilarramendi, 33 minutu eta segundu bateko denborarekin bera izan dugu gaurkoan aurtengoan nagusi bertakoa herritarra. Bigarren postuan Unai Arruabarrena 12 segundutara eta 3. postua Aigor Aranguren eta Jon Mujika Durangarra Bergararra izan da 4. sailkatua. Hor ditugu igerilariak, hor dugu Zarauztarrak, zorionak beraientzat, lasterketa izugarria ikusi deguna gaurkoan, orain elmugaratzen ari dira beste igerilari batzuk, lasterketa izugarria, goazen Gorutz aldera, Txaloak ongietorria berarentzat, Jamunoa plazara iguratzen ari dira gaurkoan gizonezkoetan nagusi izan diran gizonezkoak, eta hor dugu, Zarauztarra, guazen eszenatokina momentu batean, askar, hor dugu, horren pantalla erraldoian ikusten dugun, hemen dugu, zorionak, Zarauztarroat zarautzen 48. edizionetan Garaie. Oso gustora gainera, izugarrizko lasterketa, 2850 metro ondoren, izugarreko esprina, azkenengo momentura arte, eskailerak igora arte, Espero zenuen hau? Izugarri izan da, hor izan ez da biok, lasterketa buruan izan zarete 3, horre izan da Aranguren, baitare Arruabarrena eta zu, eta azkenean Arruabarrena eta zure artean azkenengo olatu izan da hor garrantzitsua, ez? Zorionak, lasai, hor izango ditugu, hauek ere podiunean, Txaloa berarentzat, Txaloa Nikolentzat. Amaia, bendugu Garaie emakumezkoetan ere, Txaloa berarentzat, Amaia Iriarte izan dugu, nagusi emakumezkoetan, zorionak, Amaia. Lasterketa polita izugarria. Aldiz bertan parte hartzen edo beste urte batzutan ere aritu zera. Eta nola ikusi duzu ikeriketa saioa? Nondik aprobetxatu duzu gizonezkoen estela hori eta nola inguratu zara, Nea? Gainera, Jonekin eta Jobikain. Sorpresa izugarria eta zoriona beraz, animo Txaloa berarentzat, Txaloa txapeldunarentzat ere emakumezkoetan marka izugarria ginez, hor izan dugu baita ere Amaia Iriarte emakumezkoetan nagusitu den parte hartzailea. Dagoeneko hor ditugu gizonezkoen podiuna ere, hori ikusten dugu Amar Dortzalarekin, Unai Arruabarrena egindako esfortzuaren ondorioz, baita ere pixkat zorabiatua dagoen igerilaria, baina hor dugu, hor ditugu horiek ere podiunera igoko diren igerilariak izango ditugu, eta Amaiarekin batera beste emakumezko batzuk ere izango ditugu inguratzen onera.
Animo neskak, animo mutilak, eutzi goiari. Hori da, hor talde nabarmenak ikusten ditugu. Urrezko koloredun Txanoak daramaten igerilaria dira, orain inguratzen ari direnak. Hor ditugu. Bueno. Hori izan dugu lehen emakumezkoa Amaia Iriarte. Ana Vega izan dugu, veterana izan dugu, bigarrena helmugaratzen emakumezkoetan. Eta Zendoia izan da, hirugarren emakumezkoa helmugaratzen. Beraz, lehen emakumezkoak ere, lehen emakumezkoen podiuna ere lortu dugu. Ana Vega iaskoan ere podiuna igo zen emakumezkoa. Kontuan izan Ana Vega, ja veterana mailako igerilaria dela eta bere mailan iaskoan lehen postu ere lortu zuen. Ana Vegak ere garaipen bat du Zarauzko igeriketa zeharkaldi honetan. Berak garaipena lortu zuen orain dela urte batzuk ere. Ana Vega beraz gaurkoan bigarren postu hori osotu duen emakumezkoa izan genuen 2000 urtean eta gaurkoan bigarren postuan, bigarren koskara inguratzen. Hori ikusten dugu imaginan baita ere, gorro beltzdun lehen parte hartzailea ere, ja honetara Zarautza inguratzen. Hori ikusten ditugu baita ere azkenengo olatuak hartzen, gorro edo Txano urredun igerilariak eta esan bezala, atzek aldetik ja Txano beltdunak ere inguratzen ari dira. Hor ikusten dugu imaginetan, lehenko gorro beltzdun igerilaria ere, Zarauzko hondartzara inguratzen. Beraz, bigarren irtetako igerilariak ere, une batetik bestera ere, Zarauzko hondartzara inguratzen ikusiko ditugu, hau da, bereian referentzia 40 eta 45 minutu tarteko denbora markatuta dauzkaten igerilariak. Hor dugu imaginak, Troñaren imaginak goikaldetik hartuta, Unoako plaza eta Zarauzko hondartza honetan heltzen ari diren igerilariak orain diokan ikusten dugunez, urre koloredun Txanoak daramaten igerilaria dira, eta hor, imaginetan ikusten dugu, gorro beltzdun lehen parte hartzailea ere, ja aurki portuko, Zarauzko portuaren altueran ikusten dugu ja bertara hurbiltzen, bertaratzen Zarauzko hondartzara inguratzen, bien bitartean hor ikusten dugu, marea altua dago, azkenengo esprina oinezko lasterketa egiten ari dira, lehen eskilera horiek igo, eta helmugaratu nahian, baita ere urre koloredun igerilariak dagoeneko 29 minutu eta 57 segundu daramate lasterketa hasi dutenetik, horre gorro edo Txano urredun igerilariak. Hori da, hor ditugu, dagoeneko 40 minutu eta 25 segundu. Lasterketa hasi dutenetik eta 7 minutu eta 27 segundu pasatu dira ja, bertako dugun Nikolas Ilarramendi helmugaratu denetik gizonezkoetan garaile izan dugun gizonezkoaren helmugaratzetik, beraz dagoeneko 7 minutu eta 42 segundu pasatu dira. Emakumezkoetan esan bezala, Amaia Iriarte izan dugu nagusi, eta Ana Vega izan da bigarren emakumezkoa, eta Zendoia hirugarrenezkoa.
animo mutilak, animo neskak eutzi goiari. Hor dugu, itxasoa igerilariz beteta, 3000 igerilari inguratzen ari dira. Getariatik Zarautzera, han ikusten ditugu talde nabarmenak, orain inguratzen ari direnak, orain diokan gorro, urre, koloredunak dira, orain helmugaratzen ari direnak, gorro berdunak ere, hor izango ditugu aurki, helmugaratu nahian, hor ikusten da urrunean ere, talde nabarmen bat inguratzen azkeneko bihurgune hartzen eta Zarauzko zuzengune hori hartzen, aprobetsatzen marea hori, aldez daukaten marea hori aprobetsatzen ikusten ditugun igerilariak. Talde ezberdinak inguratzen ikusiko ditugu, dagoeneko 42 minutu pasatu dira, horrek esan nahi du gorro beldunak ere inguratzen izan behar direla, zeren eta horiek 40 minutuko denbora akreditatua daukaten igerilariak dira, hor ikusten dugu baita ere, Iaskoan lehen getariarra izan zen Josu Iribar ere helmugaratzen, eta ikusten ditugu, azkenengo olatuak hartzen, ikusi dugu nola Iarramendik Arangureren, Arrua Barrenaren aurrek aldetik olatu hartzen, horri aprobetsatu eta azkenengo eskileretako pausoiek hartu eta garaipena lortzen. Oso sakabanatuak ikusten ditugu bertaratzen ari diren urre koloredun gorrodunak, aurki izango dira baita ere talde nabarmena gorro beldunak ere inguratzen, dagoeneko 42 minutu eta 44 segundu daramate talen belzdun gorrodun igerilaria, txanodun igerilaria aurki izango dugu ondartzaratzen. Por lo tanto ya viene el gorro negro también acercándose el primero con ese gorro negro, esa segunda salida con gorro negro, que ya viene el primer clasificado diferenciado respecto de aquel pelotón trasero, que ese pelotón trasero seguro que ya es de los gorros negros. Hor ikusten dugu, ondartzaratzen, hor dugu baita ere, gorro beldun lehena, Txalo berarentzat. Esos aplausos también para el primer clasificado con gorro negro que se acerca ya a la playa zarauztarra con diferencia respecto de sus contrincantes. Hor dugu lehen gorro belduna baita ere helmugaratu nahian. Hori da Txalo beraientzat. Hor dugu gorro belduna. Oskar Abad gasteiztarra izan da lehena gorro beltzarekin. Oskar Abad, el trialeta gasteiztarra, es el que ha entrado en esa primera posición con gorro negro. Vamos a ver ese tiempo de referencia. Por lo tanto, Oskar Abad sobre los 38 minutos de tiempo, lo que ha hecho, han salido con una diferencia de 5.51 de diferencia respecto de la primera salida. Y Oskar Abad, el gasteiztarra Oskar Abad, el trialeta Oskar Abad, ha sido el primero con gran diferencia respecto de los perseguidores, el primero en salir el primero en llegar de esa segunda salida de las del gorro negro, que son nadadores con un tiempo de referencia de 40-45 minutos. Ese tiempo acreditado para esos nadadores. Vamos a ver, por lo tanto, ahí vemos el dron también sacando imágenes que vemos en la imagen grande. Ahí vemos ya los grupos de gorro negro también acercándose ya a la playa Zarauztarra. Eutzi goiaren mutilak, ánimo! Talde nabarmenak oso sakabanatu ikusten dugu uretan, itxasoan igerilariak, bakoitza alde batetik inguratu nahian, hortara, bertara, batzuk 2850 metro egin beharrean ziurazki, 3000 eta 200 metrotako igerik eta zerkaldia beteko dutela gaurkoan. Oso zabala dago igerik eta saio hau hor ikusten dugu beste bikote bat baita ere oso zabalduta ondartzaratu nahian inguratzen ari direnak. Hor ditugu beste batzu azkeneko latuak aprobetsatzen bertara ondartzaratzen ikusten ditugun igerilari horiek gorro beltzunak dira, bigarren irterako igerilariak dira, orain helmugaratzen ari direnak.
azkenengo irtera ere, azkenengo irtera ja, aurki izango da, hor ditugu ja, azkenengo irterako igerilariak. Azkenengoak 65 minutu gorako. Beste bi esaten diate, ez da azkenengo irtera, beste bi irtera gelditzen dira. Irtetzeko, beraz, ondiekan ez dira azkenengoak irten une honetan 12:30 dira. Beraz, atzerapen horrekin, lehen esan dugun bezala, atzerapen bat zegoen eta horrek esan nahi du, beste bi irtera falta direla ondiekan. Hor ikuste ditugu gorro beldunak ere orain ondartzaratzen. Lehengo berdeak ere inguratzen ari dira, lehengo berdeak ere, hirugarren irterako igerilariak ere urrenak dira. Orain helmugaratzen ikusiko ditugunak, zarautzera inguratzen ikusiko ditugunak, Adiba. Hor ditugu, venga, animo! Txaloie guztientzat, hemen ditugu, irtera ezberdinetan izan direnak, aritu direnak, hor ikuste ditugu ja, gorro beldunak, gorro urredunak eta gorro berdedunak ere aurki izango ditugu ja, Zarauzko hondartzara inguratzen. Bueno, tropel nabarmena orain inguratzen ikusten duguna, hondartzaratzen ikusten duguna, ja hauek gorrotz beltdunak dira. Kontuan izan hauek zuen erreferentzirako horre proba jarraitzen ari zareten guztiontzat, orain helmugaratzen ari diren igerilariak lehen irterarekiko 5 minutu eta 50 segunduko diferentziarekin irten dira. Beraz, hasierako denbora, une honetan 58 minutu eta 52 segundu daramate lehen irterako igerilariak, hauek, orain helmugaratzen ari direnak, gorro beldunak, 5 minutu eta 51 segundu heldu behar diogu denbora. Horrek esan nahi du orain helmugaratzen ari diren igerilari hauek, gutxi gora bera, 54 minutu inguru daramatela beraien irterarekiko. Por lo tanto, los que están llegando ahora a línea de meta con gorro negro son nadadores que llevan aproximadamente 44 minutos desde su comienzo. La diferencia, la primera salida, en estos momentos 49 minutos y 33 segundos para los de gorro dorado. Los de la segunda salida, gorro negro, hay que descontar 5 minutos y 51 segundos respecto de esa primera salida. La tercera salida, los gorros verdes, hay que descontar respecto de la primera salida 14 minutos y 49 segundos concretamente. La cuarta salida, la que ha salido con el gorro blanco, perdón, con el gorro verde, la tercera salida con el gorro verde, a esos hay que quitarle 14:49. A los del gorro blanco, cuarta salida, han salido a 24 minutos y 56 segundos respecto de la primera. La quinta salida, gorro azul, a 36 minutos concretamente respecto de la primera salida. Gorro amarillo, la sexta salida, los del gorro amarillo, esos han salido 46 minutos y 3 segundos respecto de los del gorro dorado. Y falta por salir los de la séptima salida, los del gorro amarillo, y los de la octava salida, los del gorro morado. Oye, dira, orain falta diren gorroak bertaratzeko, Zarauzko hondartzara inguratzeko. Por lo tanto, en estos momentos 50 minutos y 52 segundos. Eso significa que en estos momentos llevan 45 minutos los que están nadando con gorro negro.
lehengo berdeak ere orain esaten digutenez ja helmugaratzen ari dira los primeros de color verde, los de la tercera salida, los que han salido a 14 minutos y 49 segundos ya. En breves momentos los veremos ya acercarse a la playa zarauztarra. Bueno, beraz, hirugarren irterako igerilariak ere Zarautza inguratzen ikusten ditugu, hor ikusten dugu lehen gorro berdedun igerilariak Zarautzera inguratzen, hauek kontuan izan, gorro berdedunak hirugarren irteran aritu direnak, beraien denbora akreditatua 45 eta 50 minutu tartean denbora akreditatua duten igerilariak ditugula. Eta esan bezala hauek gorro berdedunak lehen lasterketarekiko, urre koloredun igerilariekiko 14 minutu eta 59 segundura irten dira. Une honetan lehen irterarekiko denbora 52 minutu eta 40 segundu. Hor ditugu, animo neskak, animo mutilak, eutzi goiari, hori da, hor ditugu gorro beltzunak orain. Helmugaratzen, hauek esan bezala gutxi gora bera 57 minutu daramate, orain helmugaratzen ari diren igerilariak 57 minutu inguru daramate, beraien lasterketa zidutenetik, gorro berdedunak aurki izango ditugu baita ere, Zarauzko hondartzara inguratzen, eta hoiek lasterketa buruarekiko 14 minutu eta 59 segundura irten dira. Horrek esan nahi du, orain dela 39 minutu pasatu dira beraien irterarekiko. Por lo tanto, los gorros verdes también se están acercando, los de la tercera salida también se están acercando ya a Zarauz, y esos nadadores llevan aproximadamente 39 minutos en el recorrido entre Getaria y Zarauz. Por lo tanto, la cabeza de carrera de gorros verdes también se acercará. Era una pareja, dos nadadores que iban encabezando ese grupo de gorros verdes, esos nadadores que tienen acreditado un tiempo entre 45 y 50 minutos en la travesía Getaria-Zarauz. 48. edizioa jokatzen ari da, eta hori ikusten da, azkenengo zuzengune honetan, azkenengo inguratze honetan, oso sakabanatua datozela igerilariak, eta han urrunean ikusten dugu ja talde nabarmen bat, horrek esan nahi du, ja azkenengo biurgune hartan datozen igerilariak gorro berdedunak izango ditugula. Por lo tanto, estos ya que vienen muy separados, tienen que ser nadadores con gorro negro y alguno intercalado ya con gorro verde, los dos que vienen primeros, y ya vemos en la curva, en el giro, en la última curva, en ese último giro a la altura de lo que es el puerto de Zarauz, vemos un grupo grande. Ese grupo grande posiblemente sea el grupo de la tercera salida, el grupo de los nadadores de gorro verde, el grupo de nadadores que tienen acreditado un tiempo entre 45 y 50 minutos en esta travesía Getaria-Zarauz. Une honetan, 54 minutu ia 55 minutu pasatu dira lasterketa hasiera izan denetik. Hori ikusten ditugu ja gorro berdedunak baita ere pantalla erraldoian, baita ere Zarauzko hondartzara inguratzen, hor taldetxoa, 4 gizonez osoturiko taldetxoa ikusten da hor lasterketa buru hortan. Eta atzek aldetik ikusten dugu kopuru handi bat, horiek gorro berdedunak izan behar dira. Ahí vemos un poco esconados a la derecha, la cabeza de carrera gorro verde. Un grupo de 4 nadadores que vienen por la derecha de la playa, ese grupo verde cabecero. Vemos también otros que están llegando ya con gorro negro. A estos el tiempo de estos nadadores es aproximadamente de 50 minutos. 50 minutos para los nadadores que están llegando ahora con gorro negro.
Vemos también la salida del gorro rosa en estos momentos desde Getaria. Hor ditugu, pantalla erraldoian ere, hor ikusten dugu gorro arrozdun igerilariak zazpigarren irterako. Igarilariak orain irtetzen Getariako portutik. 12ak, ordu batak 20 gutxi direnean, azken aurreko irtera ere, eta beste azkena gelditzen da. Gorro morea duten igerilariak izango dira azkenak irtetzen 10 minutu barru. Ahí vemos, gorro berde, gorro berdedunak ere inguratzen ari dira. Gorro berdedunak inguratzen ari dira. Une honetan ja Zarauzko hondartzara hor gizonez osoturiko taldetxo bat, beraien atzek aldetik beste bat dator eta ja beraien atzek aldetik talde nabarmen bat inguratzen ari da. 3. irteran izan ditugun igerilariak. Hauek lehen denborarekiko, hasierako denborarekiko, 14 minutu eta 59 segundura irten dira Getarian. Txalo beraientzat, hor ditugu gorro berdedunak ere, Zarauzko hondartzara inguratzen. Lehen parte hartzaileak hor, gorro berdedunak, une honetan bertara inguratzen. Gutxi gora bera, beraien denbora, 53 minutukoa da. Hor dugu, 43 minutos aproximadamente, tiempo no oficial, obviamente, de estos que tienen el gorro verde. Hor ikusten ditugu ja, baita ere beraiekin ja nahastuta gorro beldunak ere, eta atzek aldetik ja, gorro berde dune talde nabarmenak ikusten ditugu baita ere, Zarauzko hondartzara inguratzen. Hor ditugu, ja, 3. irteran aritu diren. Gizonezkoak ere, helmugaratzen Zarauzko hondartzara inguratzen, eta urrunean ikusten ditugun igerilariak, hor ditugu ja, gorro berdedun taldea. Ese grupo grandísimo de nadadores que vemos ya en la recta final hacia Zarauz son los nadadores de la tercera salida. Los nadadores con gorro verde, esos nadadores y nadadoras que tienen un tiempo acreditado de entre 45 minutos y 50 minutos de tiempo. Cuando vemos ya la última salida, azkenengo irtera ya, baita ere, Getariako portura, inguratzen ja portuan, uretara sartzen, azkenengo irtera hortan. Hor ditugu ja, baita ere gorro moreako igerilariak, azkenengo irterako igerilariak ere, ja Getariako portutik, irtetzen, uretara sartzen, eta aurki ja ikusiko ditugu ja irtera gunera inguratzen, eta bertatik Zarauzko ibilbidea egin nahian ikusiko ditugun azkenengo parte hartzaileak. Hor ditu ya gorro berdedunak, estos son los que están acercándose ya a la zona de la playa de Zarauz, los nadadores de la tercera salida. A estos hay que restarles 14 minutos y 49 segundos respecto del tiempo de la primera salida, que se va a cumplir ya casi la hora. En estos momentos 59 minutos y 27 segundos, y ya se van a acercar también lehen gorro txuriak ere, 3. laugarren irterako igerilariak ere aurki ikusten ditugu ja, pantalla erraldoian ere, ja azkenengo metroiek egiten bihurgune hartzen, eta aurki hoiek ere izango ditugu baita azkenengo zuzengune honetan, Zarauzko zuzengune honetan, Zarauzko hondartzara inguratzen. Por lo tanto, vemos ya el grupo mayoritario de gorros verdes, los de la tercera salida ya entrando en la recta final de la playa de Zarauz, y vemos también que el primer gorro blanco, el de la cuarta salida, ese grupo que ha salido a 24 minutos y 56 segundos respecto de la primera salida, que ya lleva 1 hora y 12 segundos de tiempo, es el grupo que en estos momentos ya está cogiendo la última curva antes de la recta final en la avenida a la playa de Zarauz.
Vamos a deciros otra vez las referencias, para que tengáis en cuenta las diferencias respecto del tiempo que aparece en el marcador de la línea de meta. El tiempo es el gorros dorados en estos momentos 1 hora, 1 minuto y 6 segundos. La segunda salida, la salida de los gorros negros, ha salido a 5 minutos y 51 segundos de la primera salida de los del gorro dorado. Por lo tanto, aquellos que habéis entrado en meta con el gorro negro y hayáis visto el tiempo que aparece en meta, tenéis que restarle 5 minutos y 51 segundos para tener vuestro tiempo oficial. Los que estáis llegando con gorro verde, hay que descontarle ese tiempo de la línea de meta, 14 minutos y 49 segundos. Ese es el tiempo oficial en el que habéis salido respecto de la primera salida. Por lo tanto, a los que lleváis gorro verde le tenéis que descontar 14 minutos y 49 segundos respecto del tiempo que aparece en ese arco verde de línea de meta. Los que ya vais a llegar, o los que están llegando ya de gorro blanco, en breves momentos veremos ya a los nadadores y a las nadadoras de gorro blanco también en la recta final de la playa de Zarauz. Ellos, a estos, a los de gorro blanco, hay que restarles 24 minutos y 51 segundos respecto del tiempo que aparece en el arco de meta, en ese arco de Rural Cucha, el arco verde que está a la altura de las escaleras. Por lo tanto, aquellos que estéis siguiendo y que tengáis pues familiares o amigos con gorro blanco, recordar que le tenéis que restar 24 minutos y 51 segundos al tiempo que aparece en ese arco verde. Y luego ya las siguientes salidas iremos informando. Por el momento, momentuz gorro berdedunak edo txano berdedunak dira inguratzen ari direnak. Hor talde nabarmena ikusten dugu, baita ere informatu digutenez ja gorro txuriduna de hortik dabil. Osta ikusiko dugu ja baita ere azkenengo zuzengune hortan lasterketa buruan dijoan gorro txuridun igerilaria ere bertara hurbiltzen. Gorro txuridunak gogoratu laugarren irteran izan diren igerilariak izan direla, eta hoiek bereien denbora kreditatua 50 minutu eta 55 minutu arteko denbora dauzkaten igerilariak ditugula.
Bueno. Arratzaldeko ordu batak izateko 10 minutu falta direnean, dagoeneko ja lehen lasterketa, lehen irtera izan denetik, ordu bete eta 6 minutu pasatu dira. Eta gorro txuridunak ere, hor dugu lehen neska gorro txuriduna ere ondartzaratzen. Ahí tenemos ya la primera con gorro blanco también acercándose en la playa, en las imágenes de la pantalla. Ahí vemos ya entrando en línea de meta esa nadadora que ha salido pues a las 12 aproximadamente. Gorro blanco, 24:56 el tiempo que hay que quitarle a la primera salida. Eso significa que la chica que entra ahora, la primera fémina que entra ahora, sobre los 43-45 minutos, ha tardado en hacer esa travesía entre Getaria y Zarautz. Hor ditugu ja gorro txuridunak, oiek izan nahi du ja laugarren irterako igerilariak hurbiltzen ari direla, guztira izan dugun bezala 8 izan dira, gaurkoan aurtengoan irten direna, gan ikusten dugu ja baita ere talde nabarmen bat eta talde nabarmen hori ziurazki gorro txuridunen igerilarien taldea dugula, orain azkenengo bihurgune hartan, ja azkenengo zuzengune hartzen ari diren igerilarien gorroak. Por lo tanto, ya vemos también ahí los nadadores con gorro blanco que se están acercando ya en esa última curva, que el grupo mayoritario tiene que ser el grupo de nadadores con gorro blanco que se están acercando también a la recta final de Zarautz. Gorro blanco de los nadadores entre 50 y 55 el tiempo acreditado en esta travesía nado cuando llevan desde la primera salida 1 hora 8 minutos y 28 segundos de tiempo. Repetimos para vuestras referencias, si habéis cogido ese tiempo que estaba en el arco de meta y queréis saber aproximadamente el tiempo que habéis tardado, recordar que los del gorro, ese tiempo que está en el arco de meta es de la primera salida. A ese tiempo hay que ir restando los tiempos de las diferentes salidas. Y decimos, en la segunda salida, la de gorro negro ha salido a 5 minutos y 51 segundos de la primera salida. El gorro verde, los que tenéis gorro verde, habéis salido a 14 minutos y 49 segundos de la primera salida. Los del gorro blanco, los que estáis llegando ahora, hay gorro verde y gorro blanco también, la primera fémina en gorro blanco ha llegado a meta, pues a ese tiempo que está en el arco de meta, los de gorro blanco tenéis que descontar 24 minutos y 56 segundos. Y luego, cuando pasen ya los de gorro blanco, llegarán los de gorro azul. Aquella curva es de nadadores de gorro blanco que vemos ya algunos también, junto con la chica que ya ha llegado, con la primera fémina que ha llegado, también vemos ya en solitario algunos gorros blancos entremezclados con los gorros verdes, pero vemos ya un grupo grande de nadadores con gorro blanco también que se está acercando a la recta final de Zarautz. Handitugu igerilaria lau garren irteran izan ditugu igerilariak, orain gorro txuridiarekin inguratzen ari diren igerilariak. Allí vemos aquel grupo masivo que está ya a la altura del puerto de Zarautz. Aquellos son nadadores con gorro blanco, nadadores que han salido en la cuarta salida. Han ikusten dugu ya pantalla erraldoian ere hor ikusten ditugu helmugaratzen igerilariak. Horra errenka ikusten dugu txalo berarentzat, hor dugu baita ere para atleta, para igerilari bat ere helmugaratzen txalo berarentzat, hor helburua lortuta ere, hor ikusten dugu, hainka batekin, meritorio, este nadador también llegando a línea de meta, zorionak txapeldun. Hemen dugu. Alain Irazu, txapelduna, zorionak, Alain. Aquí vemos a un paranadador también con una pierna impresionante, ¿no? Sí. ¿Cómo ha sido la natación? ¿En qué salida has salido tú? He salido en la tercera, en el tercer grupo. Y bueno, a tope. A tope, ¿no? ¿Es la primera vez que tomas parte en la prueba? La segunda. La segunda vez y impresionante, ¿no? Sí. Sin palabras estoy. ¿Y tú cómo te has sentido? ¿Cómo estás? ¿Mejor que el año pasado o cómo la has visto en la natación? El año pasado era un poco más cortita, pero este año también la mar está bastante buena, ¿verdad? Sí, me ha costado un poquito más llegar porque era más larga.
pero bueno, he entrenado bastante y ondo. Getariarra dala esaten dira de atzekaldetik Valentzia. Oso ondo bega getariarrak, indartsu oso. Hor dugu beste bat, hor ditugu txalo berarentzat, hainka batekin ere. Getariatik, bere etxetik Zarautzera inguratu den beste igerilari bat. Ondo hor ditugu ja beste igerilari batzuk ere inguratzen. Hor ditugu ja gorro txuridunak ere azkenengo besagadak ematen zuzengune horretan. Hor ditugu, Hoiek dira ja dagoeneko laugarren irterako igerilariak hurbiltzen talde nabarmena da orain inguratzen ari dena. Hoiek ja probaren Ekuadorrean irten diren igerilaria dira. Guztiak daude ja, batzuk helmugaratuta eta beste batzuk orain jokan itxas zabalean dauden igerilaria ditugu, baina guztiak 3.000 igerilari ditugu ja uretan edo Zarauzko hemen Munoako plaza honetan ja. Dagoeneko beraz partartzaile guzti horiek 58. edizio honetan ja bertaratzen ditugu. Horritu, imagin erraldoietan, hor dugu baita dronare gainetik imagin horiek, hor ditugu gorro txuridunak, pantalla erraldoi hortan, han ikusten da beraien helburua, hemen gaudenok, hemen gaude, hor dugu Munoako plaza aurrekaldean, dronaren imagin horiek, drona hor ikusten da, saltzen da, nun dagoen Munoa eta nundi dijoazten igerilari horiek gorro txuridun igerilariak, Ahí vemos, parece que está cerca, pero como me decía uno de los nadadores que ha llegado, que se le ha hecho muy larga la recta final. Claro, obviamente este año la marea estaba muy alta y el año pasado pues llegaban a la playa de Zarauz y tenían que venir a acercarse a la línea de meta corriendo, pero este año como la marea estaba tan alta, hasta la última, hasta las escaleras, han tenido que estar braceando y como hemos visto, impresionante la llegada de hoy. Todos aquellos que habéis estado nadando no lo habéis visto, pero impresionante la llegada de hoy de los 3 nadadores que han llegado a meta. Impresionante es ver esas imágenes de los 3 nadadores entrando en un sprint, cogiendo la última ola para llegar a la línea de meta y al final ha sido el Zarauztarra. Ahí tenemos las imágenes, begiratu, mirar a la pantalla para ver ese sprint final de los nadadores. Ahí tenemos, mirar cómo han cogido la ola, ahí los estamos viendo, esos son los que han ido en cabeza de carrera. Mirar, mirar, 2.850 metros para ver esto, para ver cómo ha sido el final. Impresionante el final en cabeza de carrera. El que va en primera posición ahí, encabezando la última ola, ahí lo tenemos a Rua Barrena, pero por detrás el Zarauztarra y Yarramendi cogiendo las últimas olas, corriendo en el último sprint. Vamos a ver, ahí entre los dos y al final Yarramendi se lleva el triunfo final. Hor izan dugu helmugaratzea kristona izan da, 3. postu hortan Aigor Aranguren izan dugu, lasterketa guztian zehar, hor 3. postuan heldu den gizonezkoa izan da lasterketa buru, baina bere atzekaldetik beste biak inguratu, eta azkenean hor zinta igotzen bertakoa, herritarra, Zarauztarra den Nikolas Yarramendi izan dugu garaipena lortu duena, primeran. Bueno, beste paratleta bat, Mikel Irazusta, Donostiarra, kaixo, zorionak.
Mikel, zenbat urte dramazu etortzen, lehen aldia edo? 25 edo gehiago. 25, Eta gaurkoan ere izugarria izan da, igeriketa saioa. Itxasoa zoragarria. Ikusi da, itxasoa benetan igerik egiteko, ez da? Ba, netako gaina uretak honeaino. Beste urtetan... Claro, zuretzako errenkan, hobeto uretan, eskailera arte, helmugar arte izan dezu, pasillo final. Eta 25 urtetan hemen aritu zara, eta zer, beste 25 urte egiteko nahian, ez da? Bai, jarraitzeko asmoz. Jarraitzeko, gauztora heldu zara, eta ja, datorren urtea 59. edizioa heltzeko, beia. 50 urtera arte, venga ba, beste donostiarro bat, berarentzat, txaloak ere, beste. Bai. Espera. Hor ditugu igerilari ugari inguratzen gorro txuridunak dira eskaileratatik gora inguratzen ari direnen igerilariak. Dagoeneko ordu bete 17 minutu eta 52 segundu pasatu dira ja lasterketa hasi dutenetik, eta ja gorro txuridunak dira orain helmugaratzen ari direnak. Gorro txuridunak gogoratu, bertaratzen ari zareten igerilariak, azkenean hor helmugagunean, arku berdean ikusi dezuten denbora, ikusi badezute, zuek gorro txuridunak denbora horri 24 minutu eta 56 segundu kendu behar diozue. Eta horrela zuen denbora aproximatua daukazue. Recordad los que estáis llegando a línea de meta, los de gorro blanco, que queréis saber vuestro tiempo de referencia, pues ahí en la línea de meta tenéis el arco verde y bajo el arco verde tenéis el marcador. Ese tiempo que aparece en ese marcador es el tiempo de la primera salida, 1 hora 18:30. Pues a ese tiempo hay que quitarle, los que estáis llegando ahora con gorro blanco, tenéis que quitarle 24 minutos y 56 segundos para saber aproximadamente vuestro tiempo de competición. Ordu batak, arratzaldeko ordu batak ditugu ja dagoeneko. Eta hemendik ordu erdia gutxi gora bera sari banaketari ekingo diogu. Sailkapenak bat ditugu. Aurtengoan esan bezala 15 minutu atzeratu da igerik eta zeharkaldia trafiko arazoengatik, autobusak ezin heldu izan ditugu, baina 15 minutu horien atzerapenarekin, ja jende helmugaratzen ari da, eta aldez aurretik prestatu da zegoen ordu bat erdietan sari banaketa bertan mantenduko dugu. Repito, el tiempo que tenéis que descontar para todos los que estáis llegando a línea de meta, para que sepáis un poco, os orientéis en el tiempo que estáis haciendo. El tiempo que marca el marcador de línea de meta, el arco verde de Rural Kucha, el que está en las escaleras, es el tiempo de la primera salida de los del gorro dorado. Pues a ese tiempo del gorro dorado, los de la segunda salida, los del gorro negro, tenéis que descontarle 5 minutos y 51 segundos para saber vuestro tiempo. Los que habéis salido en la tercera salida, la de los gorros verdes, tenéis que descontarle 14:49. Los que estáis llegando ahora de gorro blanco y queréis saber vuestra referencia, pues el tiempo de que aparece en ese arco de línea de meta y tenéis que descontarle 24:56. Y pronto ya veremos llegar también a los de la quinta salida, los de la salida del gorro azul. A esos nadadores de gorro azul, pues el tiempo de referencia vuestro en natación de los que tienen gorro azul es de 55 a 65 minutos para hacer la travesía. Pues aquellos que estéis siguiendo, familiares o amigos de los del gorro azul, recordar que cuando vengan a línea de meta le tenéis que descontar 36 minutos al tiempo que aparece ese marcador. Aquellos que estéis familiares, que estéis siguiendo, amigos que estéis siguiendo la prueba y queréis saber el tiempo real y que estéis ahí cerca del arco de meta, pues que sepáis que los que lleguen ahora de gorro azul, a esos hay que descontarle 36 minutos para saber el tiempo real de los nadadores en línea de meta, los del gorro azul. Los que están llegando ahora de gorro blanco, pues recordar, 24 minutos y 56 segundos a descontar del tiempo que aparece en el marcador.
Bueno. Digo, azkenengo grupo jartzeta lertutik. Osea, beste eskipri urte ditzen, grupo jartzeta jartzeta. Bueno, esaten digutenez, ja, helmugaratzen ikuste ditugu ja gorro txuridunak, eta aurki izango ditugu baita ere gorro horidunak ere helmugaratzen, gorro horidunak ere, hor ikuste ditugu ja pantalla erraldoian ere, lasterketa burua, gorro horidunen lasterketa burua ere, azkenengo latuak hartzen, hor ikusten dugu ja gorro horidunaren lehen helmugaratzea. Ahí tenemos también al primero de gorro amarillo también cogiendo la última ola en la playa de Zarautz. Hor ikusten dugu, bai, azkenengo latuak hartzen, aprobetxatzen eta orain aurki izango daia helmugaratzen. Hor dugu, gorro horiduna ere, orain helmugaratzen kontuan izan, honi markadorean agertzen den denborarekiko, 46 minutu eta 3 segundu heldu behar zaizkiola, beraren denbora ofiziala jakiteko. Ahí tenemos ya en las escaleras también al primero de gorro amarillo. Eta urdina ere helmugaratzen, gorro urdinduna ere, Kriston marka honentzako, hor dugu baita ere, gorro urdinarekin lehena inguratzen, horikoa eta urdin koloreko igerilariak ere izan ditugu ja, Zarauzko hondartzara inguratzen. Horrek esan nahi du, horratzek aldetik ikusten dugun talde nabarmen hori ere, talde horidunarena izango dela. Orain helmugaratzen ikusiko dugun talde nabarmena. Bueno, buenas. Tu nombre, gorro azul, tenemos aquí en la zona de Munoa, que creemos que ha sido el primero con gorro azul llegando a la línea de meta. ¿Tu nombre? Gerardo. ¿Perdón? Gerardo, ¿de dónde vienes? De Zaragoza. De Zaragoza, Gerardo de Zaragoza, ahí lo tenemos en la pantalla grande. Impresionante la travesía, ¿no? Sí, genial. ¿Es la primera vez que vienes? Sí, la primera vez, y tengo compañeros del club que lo habían hecho y me habían hablado, pero hay que probarlo porque no tiene comparación. No tiene comparación, mar abierto. La verdad es que este año la mar también ha ayudado, no había mucho oleaje. Lo malo es que muchos me decían, ¿no?, que se hacía muy larga la recta porque el año pasado la marea era bastante baja y entonces la marea no llegaba hasta las escaleras y se hacía más corta la recta final. Pero este año la marea ha ayudado, lo único que la natación ha sido más larga y por lo tanto no se ha podido hacer récords, pero estás satisfecho como para volver, ¿no? Sí, ya estoy pensando en el año que viene. El año que viene, además, seguro que con el tiempo que has hecho, mejoras posiciones y mejoras salida. O sea que, venga, ánimo, nos vemos el próximo año. Gracias. Agur, beste igerilari bat, hau gorro urdinunarekin, hau izan da gorro urdinarekin lehena. Baita ere, helmugaratzen hori ikusten dugu ja, gorro horidunak eta gorro urdindunak ere helmugaratzen, hau lehena, Zaragozatik etorritako gizona, eta esan bezala lehen aldiz, baina esaten duenez, errepikatziko gogoarekin, helmugaratzen ari diren einean ikusten dugu ja, parte hartzaileak ere datorren urterako, 49. edizio eta 50. ediziorako errepikatu nahi dutela, ja, eta noski baietz hauek, aurreneko postu horiek esotzen nahi duten igerilaria gorro urdinunak, ziur aski ja postuak aurreratuko dituztela eta beste koloredun gorroak ere jasoko dituztela datorren urtean aurreko marka horiek hobetuz.
ditu hain iru roxe bezala. Hain iru roxe uste ditu lau, etzik izan zedeken hau. Burdin batekin, bai ditu. Uste hau, zehatzik du. Ahí están, gorros amarillos, gorros azules mezclados también hay en la mar. Por favor, mesedes, Pablo edo Iñigo, holtzagunera inguratu, mesedes, por favor, Iñigo Ugarte edo Pablo, momentu batean, holtzagunera, mila esker. Hor ditugu, imaginak hor ditugu, aizta ere, gorro urdina eta gorro berdedunak ondartzaratzen. Gogoratu gorro urdindunak bosgarren irteran izan ditugu, igerilaria ditugu. Eta gorro urdindunak, horidunak 6garren irteran izan diren igerilaria direla, orain helmugaratzen ari diren igerilari horiek. Taldeak ja hor ikuste ditugu, talde nabarmena gorro urdinarekin, hauek bosgarren irterako igerilaria dira orain helmugaratzen ari direnak. Y recordar, los de gorro azul, que lleguéis a meta ahora y que veáis el tiempo en el marcador de línea de meta. Recordar que tenéis que descontarle 36 minutos exactos al tiempo que marca ahí ese marcador de línea de meta para saber vuestro tiempo real. Por lo tanto, aquellos familiares que estéis siguiendo la prueba de los nadadores que llegan ahora con gorro azul o los que estáis llegando con gorro azul, recordar, cuando veáis el tiempo del marcador de la línea de meta, del arco de meta, el que está en las escaleras, justo a la altura donde están las alfombras del tiempo, pues le tenéis que descontar 36 minutos para saber vuestro tiempo real. Bueno, ordubete eta 30 minutu, 1 hora y 30 minutos desde que los primeros nadadores han salido desde el puerto de Getaria, los del gorro color dorado, hace ya 58 minutos que el primero, el vencedor, el zarauztarra Nicolás Illarramendi, ha llegado a meta. Y cómo no, agradecer a los voluntarios de la prueba, a toda la organización. También, cómo no, una vez más, ya 48 ediciones organizado por Balea Igeri Elkartea de Zarauz, este gran evento con 3.000 participantes en línea de salida. Y cómo no, como siempre, agradecer a todas las empresas y entidades que patrocinan este evento. Agradecer a Rural Kucha, a San Sebastián Husin, a IE Team y, como no, a Michael Phelps también, a la empresa Michael Phelps, un año más organizando o colaborando en la organización, el patrocinio de este gran evento de esta Getaria Zarauz. También, como no, agradecer a las instituciones, a los patrocinadores institucionales como es el Ayuntamiento de Zarauz, el Ayuntamiento de Getaria y Zarauz Kirola. Y, como no, a los colaboradores, que sin ellos no se puede llevar a cabo este evento, a Impas, a Gurutze Gorria de Zarauz, a la Gipuzkoako Igeriketa Federazioa, a Gesalaga, a Kaiku, a Urtzinox, a Lekuona, a Marea Urdina, a Eroski y a MKL por su colaboración un año más en esta 48ª edición de la Getaria Zarauz. Por favor, Pablo, hoy Iñigo Ugarte, por favor, a la zona de podio, mesedez. Iñigo edo Pablo, mesedez, holtzagunera.
Bueno, estamos también con la primera fémina de gorros amarillos, también aquí a la altura de los gorros amarillos, por favor, a ver si nos enfoca la cámara. También estamos aquí, detrás de las escaleras de acceso. Bueno, aquí está con la primera de gorros amarillos, la vizcaína Marta Berasategui. Soriona, Marta. Qué ricasco. ¿Cómo ha ido la travesía? Muy bien, es la primera vez que la hago, tengo muy de ganas de hacerla y súper contenta, a ver si ya el año que viene entro en cajones. En cajones anteriores, ¿no? Con el gorro azul entonces, o por lo menos todavía mucho mejor. Es que antes, por lo tanto, Marta, a entrenar, porque te veo con mucha moral. Los que están llegando, la verdad que están con muchas ganas, porque se ha visto que ha sido una natación con aunque sea sido en mar abierto, ha sido una natación donde no ha habido mucho oleaje y que sí que ha sido un poco larga respecto a otros años, pero la verdad es que ha sido una natación limpia, ¿verdad? Me ha encantado, una de las más bonitas que he hecho, ¿eh? Muy bien, muy contenta. O sea que dispuesta a repetir. Sí, fijo. Pues Soriona, otra más, otra con ganas de repetir un año más en la 49 edición, la travesía nado de Zarautz-Getaria, la primera clasificada en gorro amarillo, con gorro amarillo. Entzuten. Bueno, bai hor arroxa kolore dun, gorro dun parte hartzailea txango duen parte hartzailea ere bugaratzen ikusten dugu, eskaiera gora ikusten dugu. Hori ikusten dugu baita ere harrapatzen dugun gorro arroxa dun igerilaria. Hor eskaileretan gora astuta ikusten ditugu urdina, horiak, ordu bete 35 minutu eta 50 segunduko denbora. Arroxa dunei 55 minutu eta 55 segundu kendu behar zaie. Horre helmugan agertzen den denbora. Ikusten dugu eskaileretatik gora arroxa dune, kolore dune parte hartzailea. Hauek ausken aurrekoak 7. irteran izan ditugun igerilaria, berak horrek esan nahi du ja azken aurreko irterako igerilariak ere Zarauzta inguratzen ari diren igerilaria ditugula. Eta hor ikusten dugu, aurki izango dugu baita ere, bertan Munoako plazan arrosa dun, txanoa duen igerilaria. Hemen dugu arrosa kolore dun igerilaria, Sorionak. Hola, ¿qué tal? De nombre y apellido. Javier López. De Guadalajara. De Secano. Secano. ¿Primera vez que tomas parte en la prueba? Es la primera vez, sí. ¿En la primera vez? ¿Y qué tal lo has visto? Muy contento, la organización se está portando estupendamente y el agua muy tranquilita para nadar cómodo. ¿Con quién has venido? Con el equipo de Velociraptor. ¿El equipo de? Velociraptor. Ajá. ¿Y cuántos habéis venido? ¿Cuántos habéis acercado? Unos 16. 16. ¿Y tú el primero? No, había en el gorro amarillo había un par de compañeros. Pero tú el más rápido en el gorro rosa, que vas a coger posiciones y el próximo año seguro que estás mejor que esa posición de los gorros amarillos, ¿no? Espero. Te vemos el próximo año. Venga, felicidades, Sorionak, para él también. Otro más con ganas de repetir, gorro a rosa dun igerilaria. ¿Sabes?
Bueno, lehen utzik izan dugu Munoa enbarantzan Munoa plaza eta orain jendez betetzen ari da. Horrek esan nahi du, gero eta igerilari gutxiago dagoela itsasoan, gero eta igerilari gehiago dagoela ja helmuga gunean, helmugaratuta. Hor ikusten ditugu igerilari ugari ja ondartzaratzen, hor ikusten dugu imagen panoramiko hori pantalla erraldoi hortan, Zarautzko imagina, hori ikusten da Munoa plaza eta jendez beterik, goik aldetik ataratako argazkiak, hori ikusten da baita ere Zarautzko itsasoa, bare, igerik eta saiorako izugarria gaurkoa igerik eta zeharkaldi honetan, gainera, hori, izan dugu marea oso altu izan dutela, hori ikusten dugu, gorro horia, gorro arroxak ere nahaztuta ja, zeharkaldi honetan azken aurreko igerilariak ere helmugaratzen, hor ditugu, gorro urdinjunak ere, azkenengo besakada botatzen, arroxadunak ere hor azkeneko esprina denbora markatzeko, zeren, klaro, hemen erronka ezberdinak daude, lehen esan dugun bezala, gorro urredun koloreko txanoak edo gorroa dituzten igerilariak, beraien helburua, proban lehen postu horiek betetzea edo proba irabaztea. Eta ja urrengo koloretako igerilarien helburua edo erronka, urreko urtetako denborako betzea eta ondorioz baita ere urrengo urterako beste gorro dotxano kolore bat eukitzea, hau da, beraien denbora hobetzea. Eta hori, askok eta askok aurten ikusi degunez, elkarrizketa horietan, aurten ikusi degunez, hobetu egin dute, eta ondorioz posi daude, denak, helmugaratu diren denei elkarrizketa egin ondoren, posik eta aurkitu ditut, igeriketarako, saiorako, ura, itsasoa, baita ere ura, baita ere eguraldia primerakoa izan dute, eta posik inguratu dira Zarautzko Munoa plazara. Esan baita ere, hor bertan zaudeten guztionei, oharra, saribanaketa ere, 15 minutu atzeratuko dela, horrek esan nahi du, ordu bat eta erdietan izango zen saribanaketa, ordubiak laurden gutxiagotan egingo dugula. Por lo tanto, recordar a todos los que vais a tener que subir al podio, porque repetimos, hay premio para los primeros clasificados, tanto por categorías como por sexo, a los 3 primeros clasificados por cada categoría, por cada sexo, y también para los primeros clasificados, y esa entrega de trofeos se hará a las 2 menos cuarto. Por lo tanto, como las salidas, se retrasa 15 minutos la entrega de trofeos y se hará a partir de las 2 menos cuarto. Eso quiere decir que dentro de 20 minutos comenzaremos con la entrega de trofeos. Ahí vemos gente con gorro rosa también acercándose a la línea de meta, gorro amarillo, recordar, gorro rosa, ha salido a 55 minutos y 55 segundos exactos desde el comienzo de la primera salida. Desde la primera salida ya llevan 1 hora 43 minutos y 13 segundos desde que se ha dado la primera salida. Para la referencia de los que estáis entrando en meta y tengáis ese gorro rosa. Los de gorro amarillo, los que estáis entrando en meta de gorro amarillo, que sepáis que la referencia del marcador de línea de meta, lo que tenéis que descontarles de 46 minutos y 3 segundos para saber vuestro tiempo oficial.
De todos modos, como sabéis, Irol Probak tendrá ya las clasificaciones en cuanto finalice la prueba en su página web, o si no, como no, en la página oficial de la prueba de la Guetaria Zarautz. Recordar, aquí tenemos la pantalla grande, pero se puede seguir en streaming, se puede seguir a través de la página de la organización de Guetaria Zarautz, también se puede seguir la prueba desde Facebook Live. Por lo tanto, ahí tenéis esas imágenes que también las pueden estar siguiendo la gente desde Facebook Live o también desde la página web de la organización de la Guetaria Zarautz, de la 48ª edición de esta gran travesía de natación con más de 3.000 nadadores en línea de salida. Bueno, vamos resumiendo. Dauzkagu baita ere jalen postu horietako denbora ofizialak. Eta honela gelditu dira lehen 3 postuak, bai emakumezkoetan eta baita ere gizonezkoetan. Emakumezkoetan 3. sailkatua Amaia Zendoia Donostiarra izan da, eta berak 36 minutu eta 4 segundu behar izan ditu proba osotzeko. 2. postuan Donostiarra ere Ana Vega 2000 urtean ere garaipena lorturiko emakume Donostiarra, masterra iaskoan ere bere mailan ere lehen postura igo zen emakumezkoa. Aurtengoan 2. sailkatua izan da 35 minutu eta 59 segunduko denborarekin, eta gaurkoan Garaie Burladatik Nafarroatik etorrita Amaia Iriarte izan dugu nagusi 34 minutu eta 32 segunduko denborarekin. Gizonezkoetan 3. sailkatua Donostiarra den Aigor Aranguren izan dugu 33 minutu eta 22 segunduko denborarekin. Unai Arruabarrena Endaiatarra 2. sailkatua 33 minutu eta 16 segunduko denborarekin. Eta Lena Garaiea gaurkoan aurtengoan Zarauztarra den Nikolas Ilarramendik 33 minutu eta 8 segundu behar izan ditu proba osotzeko. Horiek izan dira proban garaipena lortu duten gizon emakumezkoa. Mailaz maila ere sailkapena badugu, eta odiokan sailkapen osoa ez dago, maila helduenen arteko sailkapenak gelditzen zaigu orandiokan, baina badauzkagu sailkapen batzuk. Eta honela sailkapen horietan, master bat mailan, emakumezkoetan, Ana Vega izan da nagusi, Almudena Prior 2. eta Susana Ursua 3. Master bat mailan gizonezkoetan, Jaime Caballero nagusi, 2. postuan Mikel Mangas eta 3. postuan Ander Vilariño.
Master B mailan emakumezkoetan, Nerea Murua Zarauztarra, lehena Marta Bodegas, bigarren, eta hirugarren Cristina Helio. Master B mailan, kategoria Master 2 maskulina, Garaie, vencedor Luis Goñi, bigarren postuan, segunda posición, Rafael Loyola, eta hirugarrena, tercer clasificado, Rafael Zubeldia. En la categoría
¿Qué? Te digo que tienes que mandar a Sara a la entrega de premios, a Sara y a Manu. Y ya está. Va. Hombre, luego el resto, Nico se lleva todas las movidas. Y ya está. No necesitas ni nada. Necesitas la primera de pagar también de Sara y el primero de pagar también de Manu. Está pasado y hace hay que ir ahí. Vamos al teatro. Ya, menos cuarto de oído. En vez de media, menos cuarto de oído. A estos vienen. Además, aquí también hay mogollón pequeños. No voy a mandar. No, estos están perfectos aquí. Digo, tranquilo la isla. Al autobús ya. La última está colapsado, pero los niños
Bueno, guase va Oltzagunera. Vamos ya a comenzar con la entrega de trofeos. Por lo tanto, vamos a ir limpiando toda esta zona de la entrega de trofeos porque vamos a comenzar con la entrega de trofeos de la 48ª edición de la Guetaria Zarautz. Mesedez, atolakuntzako bolondresak inguratu daitezela. Hau jasotzera pixka bat garbitzeko. Mesedez, Zarautz Baleako taldekide igerilaria mesedez inguratu daitezela Oltzagunera. Eta mesedez jaso garbi usteko Oltzagunea. Mesedez, lagundu pixka bat. Bueno, aurki sari banaketari ekingo diogu. Bai. Aurki sari banaketari ekingo diogu, beraz joan hurbiltzen Oltzagunera. Oraindik gain sailkapen. Beraz joan inguratzen, eta, aldez aurretik, izango ditugu zeintzuk izango zareten Oltzagunera inguratu beharko zaretenak, eta gero ja sari banaketari ekingo diogu. Beraz, nagusienekin hasiko gera, eta nagusietan, gizonezkoetan, Jesus Gorospe, Jose Luis Azpillaga eta Ramon Ugarte izango ditugu. Emakumezkoetan Yolanda Azpiazu, Maria Rosario Tomasena eta Biki de Luis. 55 eta 64 urte tartkoen sailkapenean, Edorta Badiola, Iñigo Aristi, Fernando Tellez, Mire Milagros Vázquez, Txuri Aramburu eta Patricia Lizarribar. 55 urtetako eta 54 urtetako artekoen sailkapenean, Rafael Zubeldia, Rafael Loyola, Luis Goñi, Cristina Helio, Marta Bodegas eta Nerea Murua. 35 eta 54 urtetako artekoen sailkapenean, podiumera igo beharko zaretenak, Ander Vilariño, Mikel Mangas, Jaime Caballero, Susana Ursúa, Almudena Prior eta Ana Vega. Eta maila orokorrean, 3. postuan Amaia Zendoia, Ana Vega, Amaia Iriarte, Aigor Aranguren, Unai Arruabarrena, Nikolas Ilarramendi, eta hortaz gain baitaren lehen zarauztarrak, emakumezkoetan June Zabala,
eta nola ez gizonezkoetan Nikolas Ilarramendi izango zarete, igo beharko duzutela, eta ea esaten diguten baita ere zeintzuk diren lehen getariarrak, hortara itxaroten ari gara, eta jakiten degunean zeintzuk izan diren lehen getariarrak, sari banaketari egingo diogu. Bueno, sari banaketari egingo diogu, aldez aurretik hor errepikapenak ere ikusi ditzakezue, pantalla erraldoian orain errepikapenak bota behar dituzte, helmugaratze horien errepikapenak eta irterako errepikapena beraz, hor bestaldean ikusten dezute ja errepikapen horiek, la repetición de las salidas, y vamos ya a comenzar con la entrega de trofeos. Aurki izango da sari banaketa horrendekan errepikapena jarraitu ditzakezue ematen, hor dituzue errepikapenak pantalla erraldoian irtera ezberdinak ikuste dituzue hor, nola azaldu diren dronaren bitartez, Getariako portutik ikuste dezute nola irtetzen diren parte hartzaileak. Hor ditugu errepikapen guztiak, hor ditugu urre koloreko txanoak dituzten igerilariak, hor dugu lehen postuan Aigor, hori da Aigor Aranguren lehen postua osotzen izan da lasterketa guztian zehar, eta bere atzek aldetik hor ikusten dugu Nikolas Ilarramendi, eta hor ikusten ditugu laurak, hor ditugu jazkeneko metrotan, imaginan hor ditugu lehen postua osatzen Aigor Aranguren, Nikolas Ilarramendi, baita ere berarekin hor
izan da aurreneko postu horiek osotzen, 4 izan dira helmugaratzen eta 3 lehenen artean jokatu da azkenean esprinean. Ikusgarria izan da gaurkoan, helmugaratzea, ikusgarria, ea ba ikusten dugun berriz ere. Vamos a ver si vemos otra vez esa repetición de la línea de llegada de los primeros clasificados, porque la verdad ha sido emocionantísima lo importante que es coger la última ola después de 2.850 metros. Mirar cómo ha sido la llegada, esos tropiezos a la entrada. Ahí vemos esa lucha entre los 2 primeros clasificados. Ahí los vemos al final, el Zarauztarra llevándose el triunfo final. Unai Arruabarrena, segunda posición para él, cuando en la primera posición era Igor Aranguren, el que ha ido comandando la competición durante toda la travesía. Vamos, guazen ba. Guazen ba sari banaketari ekitera, vamos a entregar los trofeos, eta bertan, saria banatzeko, iden bezala, bertako autoritateak izango ditugu. Hor ditugu ja pres, holtza gainean, Xavier Txurruka, Zarauzko alkate jauna, berarekin batera baita ere, Iban San Martin, bertako Zarauzko kirol zinegotzia, beraiekin batera hor ikusten dugu Nelson Flores, baita ere Michael Felseko zuzendaria, eta hoiek izango dira sariak banatuko dituztenak. Goazen ba, saria jasoko dituztenen izenak izendatzera, ongietorria ematera, eta txaloiekin, ongietorri horrekin, garaikurra jasoko dituzte. Vamos a comenzar por lo tanto la entrega de trofeos de las diferentes categorías. Comenzamos con la categoría Vamos pues con la categoría superior a 65 años, pasen con la categoría veteranos a bat veterano mailarekin hasiko gera, eta veterano mailan emakumezkoekin hasiko gera. Emakumezkoetan en la categoría femenina superior a 65 años, 3. sailkatua, 3. clasificada, Yolanda Azpiazu. Yolanda Azpiazu, mesedez. 2. sailkatua, Azpitxapelduna beraz. Urnietatik etorrita, 2. clasificada, Master 65, María Rosario Tomasena. Segunda clasificada, María Rosario Tomasena. Hor dugu, txalo berarentzat, txaloak María Rosario Tomasenarentzat. Eta lena, garaia, onenen artean, emakumezkoetan, Vicky de Luis. Hor dugu, txaloa berarentzat, txaloa Vikirentzat, 75 urtetako nagusien sailkapenean, lehen 2 emakumezkoak. Txaloa berarentzat, txaloak txapeldunentzat, Urrietarra eta Iruñarra diren emakumezkoak. Hor ditugu txaloiek. Y vamos a pasar la categoría masculina, gizonezkoen mailera pasatuko gara, 75 gorakoen sailkapen hortan, abat mailan, eta gizonezkoetan, 3. sailkatua bertakoa, Zarauztarra den,
Ramon Ugarte. Ramon Ugarte hirugarren sailkatuaren garaikurra jasotzen, eta zuen txaloiek entzuten. Bigarrena, azpitxapelduna beraz, gizonezkoetan Bizkaitik etorrita. Ondarrutarra den Jose Luis Azpillaga. Ez dago Jose Luis Azpillaga beraz garailea, 75 gainezko urtetakoen sailkapen hortan, Donostiatik etorrita, Jesus Gorospe. Ordu, txalo beraientzat, txaloa txapeldunentzat, txaloak ondutugun, Ramon Ugarte eta Jesus Gorosperentzat. Hirurogeita bost urteko sailkapenetik, 55 urtetako sailkapenera pasatuko gara, A-bi mailara pasatuko gara, eta A-bi mailan emakumezkoekin hasiko gara. Emakumezkoetan kategoria femenina, Master 55, hirugarren sailkatua, tercera klasifikada, donostiarra den Mire Milagros Vázquez. Ez dago hirugarren sailkatua, bigarrena beraz emakumezkoetan, hau ere donostiarra den Txuri Aranburu. Hemen dugu bigarren sailkatu azpitxapelduna beraz. Txuri Aranburu, bigarren koska hortara igotzen, eta zuen txaloiek entzuten, txalo, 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 txalo Txurirentzat. Eta lehena, garailea, 55 urtetako sailkapen hortan, Hondarribitarra den Patricia Lizarribar. Ahora no me vengas. Hor ditugu, ez dago lehena, goazen ba gizonezkoen mailara, txaloa, mila esker, Txuri, eta goazen gizonezkoen sailkapenera, vamos a la clasificación masculina, Master 55. Eta gizonezkoetan, Master 55 urteetako sailkapenean, hirugarrena, zarauztarra den, Edorta Badiola. Hemen dugu, zarauztarra Edorta Badiola. Txaloak Edortaretzat, hor dugu Edorta Badiola, hirugarren sailkatua, 55 urtetako Master mailan. Bigarrena, azpitxapelduna beraz gizonezkoetan, A-bi mailan, Gasteiztik etorrita, Inigo Aristi. Hor dugu azpitxapelduna Inigo Aristi, Nelsonen eskutik garaikurra jasotzen, Nelson Flores, Master Felseko zuzendaren eskutik, eta nola ez zuen txaloiek entzuten, txalo, txalo, txalo. Eta lehena, garailea, honen artean, Master 55 urteko sailkapenean, Getxotik etorrita, Bizkaitarra beraz, Fernando Tellez. Hor dugu Fernando Tellez, garaipena lortzen 55 urtetako sailkapenean, eta bertako Zarauzko alkaute jauna den Xavier Txurrukaren eskutik garaikurra jasotzen, eta zuen txaloiek entzuten! Master 55 mailatik, Master 55 mailara, hau da, C mailara pasatuko gara, pasamos a la categoría C, Master 45, eta Master mailan, Master 55 mailan, emakumezkoekin hasiko gara. Emakumezkoetan en categoría femenina, Master 45, para la gijonesa Cristina
Elio. Hor dugu Kristina Elio hirugarren sailkatuan Nelsonen eskutik Garaikurra eta oparia jasotzen eta nola ez? Zuen txaloiek entzuten. Bigarrena, Azpitxapelduna bera, segunda su campeona, por lo tanto, donostiarra den Marta Bodegas. Hemen dugu Marta Bodegas trialeta baita ere, bigarren koskara igoko den emakumezkoa, eta bertako azaraustarra den, kirol zinegotzia den Iban San Martinen eskutik, Garaikurra jasotzen, oparia jasotzen, eta zuen txaloak entzuten. Eta lena, Garaia, honenen artean Master 45 urtetako sailkapen hortan, honek 3 garaipen ditu Zarauzko, Getaria Zarauzko, Igerik eta Zeharkaldian. Eta bere mailan nagusi, Zarauztik etorrita, bertatik, bertara, Nerea Murua! Hor dugu Nerea Murua, koskarik altuenera igoko den emakumezkoa, gaurkoan garaipena bere mailan, Master 45 urtetako sailkapenean. Txalo berarentzat txaloak, beraientzat txaloak Kristina, Marta eta Nerearentzat. Eta emakumezkoen mailatik gizonezkoen mailara pasatuko gara, pasamos a la categoría masculina, seguimos en esa categoría C, Master 45, eta Master gizonezkoen C mailan, 3. sailkatua Azpeitiatik etorrita, Rafael Zubeldia. Zarraitzigeri elkarteko mutila, hor dugu, 3. koskar egota, Nelson Florezen eskutik, Michael Fels enpresako zuzendari eskutik Garaikurra jasotzen, eta zuen txaloiek entzuten, txalo berarentzat txaloak, 3. sailkatu Azpeitiarrarentzat. Bigarrena, Azpitxapelduna bera, segundo clasificado su campeón, el donostiarra, Rafael Loyola. Hor dugu Rafa Loyola, baita ere, 2. koska hortara igotzen, donostiarra ere ohituta koska horietara igotzen, eta hor dugu Iban San Martin zinegotzen eskutik Garaikurra jasotzen, eta zuen txaloiek entzuten. Eta lena, Garaia, Master 45 urtetako sailkapenean gizonezkoetan, Hernanitik etorrita, nola ez, Luis Doñi! Hor ditugu txapelduna Master 45 mailan, lehen 3 sailkatua Rafael eta Luis, txaloak txapeldunentzat. Eta Master 45 mailatik, B mailara pasatuko gara, Master 35era pasatuko gara, 35 eta 54 urtetako artekoen sailkapenera, eta emakumezkoekin hasiko gara, comenzaremos con la categoría femenina en ese Master 35, eta 3. hasita, hau Nafarroatik etorrita, San Adrianetik etorrita, Susana Ursua. Hor dugu Susana, 3. koskara igotzen, Nelsonen eskutik, Nelson Florezen eskutik, Garaikurra eta oparia jasotzen, eta zuen eskutik txaloiek entzuten, txalo berarentzat txaloak, 3. sailkatuarentzat. Bigarrena, Azpitxapelduna beraz emakumezkoetan, Master 35 mailan, hau ere Navarretetik etorrita, Almudena Prior. Hor dugu Almudena Prior baita ere 2. koskara igoko den emakumezko Nafarra. Eta bertako kirol zinegotzia den Iban San Martinen eskutik Garaikurra jasotzen. Eta zuen eskutik txaloiek entzuten, txalo berarentzat. Eta lena, Garaia, honenen artean Master 35 mailan emakumezkoetan, hau Donostiarra dugu, honek ja 2000 urtean ere garaipena lortu zuen hemen. Itxas zeharkaldi honetan, maila orokorrean, bera, Ana Vega!
Hor dugu Ana Vega, lena garailea, master 35 mailan, gero ere podiunan izango dugun emakumezkoa, Txalo berarentzat, Txaloa txapeldunarentzat, Iban San Martinen, Xavier Txurruk alkate jaunaren eskutik Garaikurra jasotzen, eta Nelson eskutik Oparia jasotzen, eta zuen eskutik Txaloak entzuten. Eta orain, lehen getariarrak sarituko ditugu. Lehen getariarrak saritzeko, emakumezkoekin hasiko gera. Eta lehen getariarra emakumezkoetan, Garaie, Izaskun Alvarez. Izaskun Alvarez, getariarra, ez dago hemendik, gizonezkoetan, lehen getariarra txapelduna, Eneko Larraiaga. Eneko Larraiaga lehen getariarraren sailkapenean garaipena. Hor, goian, lehen getariarra, Txaloak lehen getariarrarentzat. Oparia ere, Urdaiazpikoa berarentzat. Eta guazen ja lehen zaraustarren sailkapenera. Vamos a la clasificación de los primeros zaraustarras. Eta emakumezkoetan lehen zaraustarra gaurkoan aurtengoan, June Zabala. Hor dugu June, bere alkate jaunaren eskutik, koskarik altuenera igotzen. Hor dugu Xavier Txurruk alkate jaunaren eskutik Garaikurra jasotzen, Oparia jasotzen, eta nola ez zuen eskutik Txaloiek entzuten. Txalo berenentzat, Txaloak txapeldunarentzat. Eta gizonezkoetan nola ez. Lehenen artean, helduden gizonezkoa izan dugu zaraustarra, beraz, lehen zaraustarraren Oparia ere, berarentzat. Beraz, Txaloiekin, ongi etorri eman, Nikolas Ilarramendiri. Hor dugu Nikolas Ilarramendi, lehen zaraustarra eta gero ere koskarik altueneran izango da. 3.000 parte hartzaien artean ere lehena izan deguna. Hor dugu Txalo berarentzat, Xavier Txurruka bere alkate jaunaren eskutik Garaikurra jasotzen, eta zuen eskutik Txaloak entzuten. Y vamos con los mejores entre los mejores, con los más rápidos entre los más rápidos. Guazen ja onenen artean onenak izan direnak gaurkoan, azkarrenen arteko sailkapenera. Eta nola ez, emakumezkoekin hasiko gera. Eta emakumezkoetan, 3. onena, la tercera mejor, en la 48ª edición de la Getaria Zarautz, Zarauzko 48. Getaria Zarauzko 48. edizioan 3. sailkatua, Donostiatik etorrita, Amaia Zendoia! Nelson Flores, Masterfieldsen enpresako zuzendarien eskutik, Oparia eta Garaikurra jasotzen, eta zuen Txalo horiek entzuten, Txalo! Bigarrena, Azpi txapelduna, segunda subcampeona, la segunda mejor entre las mejores. Gaurkoan, aurtengoan, lehen esan dugun bezala ja 2000 urtean garaipena lortu zuen Donostierra dugu, Ana Vega! Ana Vega, Iban San Martin, Zarauzko Kirol zinegotzearen eskutik Garaikurra jasotzen, eta zuen eskutik Txaloiek, Txalo, beroak berarentzat, Ana Vegarentzat. Eta lehena, onenen artean, azkarrenen artean, koskarik altuenera igoko den emakumezkoa aurtengoan,
Burladatik etorrita Nafarra dugun Amaia Iriarte! Hor dugu Amaia Iriarte onenen artean, azkarrenen artean, bertako alkate jauna den Xabier Txurrukaren eskutik, garaikurra, txapela buruan, ibili munduan, eta berarekin batera baitare Nelson Flores, Masterfelsek enpreseko zuzendarien eskutik, oparia jasotzen. Hor dugu txapelduna, txalo beraren txaloak, lehen hiru sailkatuentzat, Amaia, Ana eta beste Amaiarentzat. Txapela ondo jarri eta buruan, hori da, oin bai, hori da, txapeloari buruan jarri, buruan jantzi eta eutzi goiari. Eta ara ya gizonezkoen maila pasatuko gara, pasamos a la categoría masculina, neskak ez Juan Osurru, nos vayáis muy lejos, chicas, bajáis ahí del podio. Esperar que van a venir luego, dejarle ahí en la zona del podio. Chicas, no os marchéis muy lejos porque vamos con los chicos. Goazen gizonezkoen sailkapenera. Eta gizonezkoen sailkapenean, lehen hiruren sailkapenari ekingo diogu, maila orokorrean. Eta gaurkoan, lehen hiruren artean, hirugarren sailkatua gelditu den gizonezkoa. Hendaiatik, eparraldetik etorrita, Aigor Arangure! Hor dugu hirugarren sailkatua Aigor Aranguren, Aigor Aranguren donostiarra. Bigarren sailkatua azpitxapelduna beraz. Segundo clasificado su campeón, por lo tanto, hau bai, Hendaiatik etorrita, iparraldetik etorrita, Unai Arruabarrena. Hor dugu, txalo berarentzat, txaloak azpitxapeldunarentzat. Esos aplausos para el segundo clasificado, el subcampeón. Y vamos con el mejor entre los mejores, con el más rápido entre los más rápidos. Gaurkoan, aurtengoan, bertakoa Zarauztarra bere alkatea prest dago, Urdaiazpikoa eskuan daramala. Gaurkoan, aurtengoan, garaie, Nicolás Illarramendi! Txalo berarentzat, txaloa txapeldunarentzat, txaloa Nicolás Unai eta Aigorrentzat. 28. Getaria Zarautzitza zeharkaldia nagusitu diren gizonezkoak. Mesedez, emakumezkoak baita ere, holtza gainera, por favor. Las tres primeras clasificadas, Amaia Zendoia, Ana Vega eta Amaia Iriarte baita ere, holtza gainera. Hor ditugu txapeldunak, hor ditugu lehen gizonezko eta emakumezkoak, txalo beraientzat, txaloak Aigor Aranguren eta Amaia Zendoiarentzat, txaloak Unai Arruabarrena eta Ana Vegarentzat, txaloak Nicolás Illarramendi eta Amaia Iriarterentzat, txaloak txapeldunentzat. Es Juan, sereno pari berezi bat. Vamos a hacer un homenaje especial también al que fue el fundador de esta travesía de aquí. Y por eso queremos, la organización, el presidente de la organización, quiere entregar ese recordatorio o esa placa conmemorativa al hijo de Jesús Jauregui. Por lo tanto, por favor, el hijo de Jesús Jauregui Semea Mesedez, holtza gainera,
Hor, bertan, Pablo. Eta Inigoren eskutik Garaikur hori jasotzen, eta zuen txaloi egin zuten, mila esker, bat falta zaigu, nos hemos olvidado de una entrega de trofeos y lo vamos a hacer, que es para la categoría Master 35, en categoría masculina, que ya te veo ahí que está levantando los brazos, Jaime, ay, porque uno de los premios va a ser para ti. Vamos con el tercer clasificado, que ha sido en el Master 35, el donostiarra Ander Vilariño. Hor dugu hirugarren sailkatua, bigarren sailkatua Master 35 mailan. Zumaiatik etorri da, Mikel Mangas. Eta lehena, garailea, Donostiatik etorri da, Jaime Caballero. Hor du Jaime Caballero koskarik altuenera igotzen, Master 35 maila horretan. Eta bertako alkate jauna den Xabier Txurrukaren eskutik Garaikurren jasotzen, eta nola ez zuen txaloi egin zuten, txalo. Eta bueno, hoiek opariak eta baita ere, dirusari berezi bat, hor mugimendu hortan izan direnentzat, Maria Urdineko ordezkarientzat mesedez, inguratu zaitezte, zeren zuentzat ere, baleako antolakuntzakoak ere, diru laguntza badaukate, ordun inguratu zaitezte, hemen ditugu Azpeitiarrak, baita ere, diru laguntza hori jasotzen, autismoaren aldeko mugimendu hori, hor ditugu. Atxalo bera jentzen baita ere. Eta ez joan, zeren oparia daude, hay también sorteo. Y queremos entregar también un trofeo, porque ha habido récord de categoría femenina. Por lo tanto, mesedez, garailea berriz ere holtza gainera emakumezkoetan. Amaia Iriarte mesedez, holtza gainera errekor berria lortuz. Urdaiazpikoa zuretzat, txapelduna, Irati Mendia 2016 garren urtean zeukan errekorra hautziz, aurtengoan 34-32ko denborarekin marka berria hausten Nafarra. Burladatarra den Amaia Iriarte txaloa berarentzat. Sosketa. A ber, nortzu zareten? Zeren hemen zenbaki batzu dauzkagu. A ber, bai, zeintzu dira. Bale. 1123. 1123. 1628. 1628. 2358. 2358. 2751. 2751. 2977. 2977. 656. 656. Hogeita mazazpi, 37. Irumila amaika, 3011. Bederatzireun da hogeita mazazpi, 937. Eta 2500 bederatzi, 2565. Hay alguno norbait aldago, izendatu ditudan zenbaki bien artean.
eskerrak eman, bestelan amenengo gara, Xavier, eskerra Xavier Txurruk alkate jauna, Iban San Martin, eta baita ere Nelson, eskerrik asko guztiei, bertara inguratzeagatik, urrengo urtean gehiago, urrengo urtean 59. edizio izango da, eta bertan espero zaituztegu, urren arte aio txapeldunak, eta kontuan izan, sosketako zenbakiak hemen daude, izendatu ditudan sosketako zenbaki horiek badauzkazute, onera hurbildu zuen oparia jasotzera. Gracias a todos, urren arte, datorren urtean gehiago eta hobeto. Aio, ondo izan.